Arratsaldeon guztioi zer modu zarete aizue? Aterpean altzabete, gu bai? Gu aterpean gaude. Eskerrak, Ongi gaude. Gaur San Anton eguna eta oraindik ere gaurko egunez hainbat elizatan animaliak bedikatzen dira. Halaxe da bai, arratsaldeon eta bai, adibidez beraztegin ohitura da, esate baterako ohitura da, txakurrak, katuak, txerriak, astoak, txoriren bat edo beste ere ikusi dugu, kaiolan eraman da argazkiren batean. Txoriak ikusi oso? Bai, txoria kaiolan eta behinkazioa. Bakizer, nik arrain bat ere badaukat. Bai. Eraban beharko dut, gainera zipristinak asko gusten zizkio. Zure arraina ere behinkatuko dugu, horrela ingo dugu zure arrainari. Zipristinak aipatu dituzu, eta haze zipristinak, sumatzen ari garen egunotan, zipristinak baino askoz ere gehiago zer ari duen botatzen ikaragarria da. Itxasertza nola dagoen, olatuak, bai, eta jendea ere gerturatzen da noski ez, jakin minez, ertzetara, baina kontu zibiliarreko egunak ere badira, sekulakoa da gertatzen ari dena. Denetik, ibaiak bete eginda berritxar bat ere izan da, hori dela eta elurra ere, bai, horpinetan, behira, horrik usten dugu, ez da, San Miguel de Aralar, Aralarko San Miguel, eta txuri, Pirineoetan, eta abar, horre arazoak ere izan dituzte, zuaitzak ere, bai. Alaxe da, badakizu, natura bere lekutik ateratzen denean, haizea, euria, elurra, eta onintza salazarrekin ere izango gara. Galdetuko diogu, zer datorren, ze oraindik etortzeko dagoena handia da. Horixe bera, eta gero hitz egingo dugu, berarekin. Aipatu ditugun guztiak eltze batean sartu, eta azte potajea ekarriko digun Joseba Olagaraik. Hotza, elurra eta euria gaur protagonista egun osoan, Euskal Herri osoan. Gu, mikrofono eta kamera hartuta kalera atera gara, Gipuzkoako kostan gara, eta hemendik eguraldiari buruz hariko gatzaizkizue. Eta bide batez, Getarian eguraldi txarrari aintzin eginez, San Anton feria besta giroan nola ospatzen duten ere, erakutsiko gizuegu, bibazuek saioan. Aupa Joseba, bibazu, aterkita guzti, nola atera den kalera, bertan dagoena guri kontatzeko. Eta gaurko gure gonbidatua Beasaindarra da, Euskal Herriko Unibertsitateko irakaslea. Eta orain, Euskalgintzaren Kontseiluak 25 urte bete dituen honetan, idazkari nagusi berria du, kargu berriari buruz hitz egitera dator, biba Idurre Eskizabel. Biba, eta oso elkarrizketa interesgarria prestatu diogu. Bai, Idurre askotan entzun dugu, irakurri dugu, ez? Prentxan, irratian, entzun izan dugu, gaur hemen gurekin izango da. Galderak egingo izkiogu, eta galderaz galdera dabiltza Aitor Manterola eta Mikel Elizegi. Gaurko benetan interesgarria entzun. Happy back! Aitor, gaur oso guapo etorri zera. Mikel, zedetzen dut, baina ezin dizut berdina izan. Gezurra esan, ni bezala, gezurra esan. Bueno, Kabria, gaur gezurri buruz hitz egingo dugu. Gezurrak esan bar dira, bai ala ez. Ez galdu gaurkoa! Ez galdu, aloro katifloro! Aloro egongo gara, bai. Hori egia da. Hortxe begire egongo garela. Eta euriak pixka bat atertu dezan, abeslari honak eta kantu ederrak eskertzen dira, zerua pixka bat goxatzeko. Eta horretara dator gure Miley Cyrus, Leiren Martínez eta diskotxokoa. Ederra, eta beti ardiak gora eta bera gabiltza, baina ariak zer? Ariz Gamboa. Gaur arien ugalkortasunaz arituko gara. Arkume direnetik, alegia ariko direnetik ari izateraino, ugalkortasuna zaintzeko eman beharreko pauso eta hartu beharreko erabakietaz hain zuzen ere. Arien ugalkortasuna. Eba zer kontatzen digun. Gaur ere argi ibili beharko dugu. Edo? Aritzekin? Edo? Edo ardi ibili beharko dugu. Edo, matrikula ikusi diozu ondo? Aritzek hortze ukan. Ikusi diozu matrikula? Ez, nire gizu pista txarra duela. Gero Aritzek argituko digu dena. Zer, egia ala gezurra gaur? Noi duzuna? Bietan? Beti egia, Xabi. Beti egia? Beti egia. Ezagit ba. Ea, ni hasiko naiz. Bai. Zuk sekula kontatu alduzu gezurrik. Zuri bezala etzait luzatu sudurrik. Zuri ere zaizu falta lukainka muturrik. Burura etorri ala botatzen ditut nik. Ta zuk noiz esan duzu azkeneko aldiz.
Gaur goizean lanera etorri naiz zaldiz. Nik larrunen zorri bat ikusi dut begiz. Gezurra beti izan da, ta izango da berriz. Baina egia dena da zortziak arte hementxe izango horela zuekin. Egia? Bai, hemen bai, hemen egia. Ikusiko dugu, bibagu eta biba zuek! Eta urteko 3. astearte honetan, gure 3. korapilo bat askatzen ahaleginduko gara, osasun mentalari eta gai sozialei eskaintzen diegun tarte honetan. 3 astearte, 3 gai eta betiko 3 tertuliak ide. Ongi etorri Idoia Amaderi eta Arratsaldeon. Arratsaldeon dan hori. Iñigo Antxorregi, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Eta Maite Normazabal, Arratsaldeon. Ongi etorri denoi, asteko sari baten berri eman behar dugu. Bai. Agifes elkarteak kazetaritza eta buru osasuna sariak banatu baititu eta irratiaren kategorian korapiloak podcastari sari ematea erabaki dute. Inigo zorionak, ez da? Bai, bueno, eskerrik asko, eta nik hitz batzu esan berko nintuzke, ez dut ez idatzi, baina nire sekretaixuk bai idatzi du, hau idatzi den. Diskursoa ekarri duzu. Olako... Ziten, hau, irakurriko labur, baina uste gauz batzuk esan berdiela, eta esan ningo jut, bale? Nahi ju daipau, 12 izen, Sara, Garbine, Manes, Garazi, Jon, Nerea, Josu, Miren, Maria, Alexander, Mikel eta Xabin. Hauek Korapila podcasteko gonbideo izen die, eta ustet behaix egin debela podcast hau handi, hasi que eskerrik asko berriz, zorionak zueire. Beste 3 izen, Pablo, audioteknikaixe, Eraitz eta Andoni, podcastan prozesun lagundu dibelako, Ainoa Etxebeste ITB podcastegue, babes emozional handiz izen zehalako, bi bazuekeko lantalde osueire bai, eta hausnarketa txiki batekin bukau. Bai. Ze ETV biko necesito ayudake sarixe jaso du, telebistan kategorixen, eta aurkezlie Iban Garate da. Bai. Eta ez dakidaki usten, Iban Garate askotxearra dala. Bai. Orduan, aurkezle askotxearrak puntu estrak emate oteitxu. Hortzela atzera. Bueno. Ongi, bueno. Hor geratzen da. Estiloa bentzak badaukazu, Papera nola atera duzu, nola sartu duzun, badirudi bizitza osoa saria jasutzen, ezagela, inigo, ondo egin duzu, Hobe, ez jute hor. Aurkeztu ezagun gaurko gaia ere, Idoia, zuk esango diguzu zerri buruz egingo dugun? Bai, niri ontoketen zauta apurba seriotasunei pintzi, Bai. Baina, bueno, bai, bitu, postasunez aurkeztukot gaurko gaizez, neuaz ze ikusi jedauko be, bai, ezta? Nik pentsaten dut, estereotipo batzuk apurtzen dutezela, gaur egunin, telebista publiko baten egotia gaitzik. Emakumie, bueno, gaur egunin, gero eta emakume gehiago gauzarlo ezberdinetan, 50 urte baino gehiago, ja, sartzarun, zozer belarrezek ikusten, Euskaldune bizkaitzarra, hor ja, bueno, ez naze asko itxiko, baina, bueno, bizkaitzarra izetiepe, bueno, osasun mentalari buruz berretan, eta lodize. Karo, nok pentsoko leuko, ondala urte batzuk, emakume nahosize, lodize, telebista publiko baten hartuko zanik, ezta? Hau zarreri hau zetako kontagot, gaurko gaizea aurkezteko, ze gaurko gaizea da, lodifobia. Igule beste fobia batzuk eta ezagun aukengo jakuz, baina pertsona lodizeari jentik dutzon zangot gorrotue. Osea, pertsona lodi bat ikusten danin, batzuk zer sentitzen da ben, zer esaten deuzkuen, ze irudi daukogun. Gaur apurtzu bat horreri buruz aztertuko dut. Eta zertaz ari gara zehazki lodifobiaz ari garenean? Idoiak egin duen sarrera niretzat ikaragarria da, ze hor ikusten da ez, lehen ze estereotipok hitz egin barko luken gai konkretu batzuz. Eta hori da, lodifobia hori da, azkenen gorputz mota bat izateagatikan,
leku batean egoteko aukera izatea edo ez. Edo juizio bat jasotzeko aukera izatea edo ez. Eta dena gorputz mota bategatik antze gorputz mota bada, beste mota asko bezala, baino gorputz mota honi jende askori beldurra ematen dio, ze gaur egungo kanonean ez da kanon politxenetakoa edo gehien gora aipatzen dana. Orduan horrek egiten digu sufriaraztea gure buruari asko, eta guk asko sufritzen dagunen zer egiten dugu besteekin, besteak sufriarazi ere. Orduan, hau da egiten duna. Eta gero aurkakoa, ez da, badirudi argaltasunari gorazarre egiten zaio. Bai, ganera azkanengo urtitako kanon de belleza esaten dana da argala egotie, ez da, eta apur bate hemen sartute japikrazia hori, bai, pasan aztekue, argala egonda posaua biziko zara, baina inok ez dutzu esaten argala izeteko zelako sufrimentuk eukido zuzen, ibilido zuzen, eta inok ez dut bermatzen argaltasune dala, zoriontasunen parekue eta kontrakube ez da, lodile izetie, ezari lepozik biziri edo gustora. Hori askotan, jende askori entzuten diozu, ez dakizein gaixo dao, daukan gorputz eta dan guapakin da, eta ez da gaixo jartzen. Ez, orduan kontuz, dago loditasun hartuta gaixotasunarekin erlazionatuta eta argaltasuna osasunarekin, eta hori ez doa bat, asoziazio horiek aldatzen joan barra daukaguz ez dia egia. Eta sare sozialetan, Inigo, zer sumatzen da lodifobiaren inguruan? Hombre, nik naiz espertu sare sozialetan, baina nik sare sozialak konparatzen dut garai bateko periodikotan notezin kartas al direktor bezala, ez? Lehen zuk iritzixen nahi bat zenun eman gauz baten ingunun, zauke zenun altaboz publiko bakarra o eskuragarri zenuna kartas al direktor hori zan. Gaur egun ez, gaur egun eozeinekuk ileike altaboz hori, kontuta, kontraseina batekin, orduan gaina anonimotasunetik, nik hori bai asko antzematet, fobia danak anonimotasunetik datuzela, orduan pentsau nahi dut pixkenaka hobea guzela, gaur gure testigantzei danak esango, baina oindik lan asko gatzela aurretik, ze sumatzean gorroto dana ez da normala. Ez da osasuntxu. Hitz egiten dagunen osasun mentalari buruz, zenbat egia esaten, anorexiak, bulimiak asko igotzen nahi dela. Duen begiratu lodifobia bada. Lodia izateari beldurra, nazka, erretxazoa, orduan, bultzatzen dugu hori gertatzea. Eta sare sozialak bai daukate hor zer ikusi asko, ze kanon hori bai hor saltzen dela asko. Eta hitz egin dugu lehen baita gure artean da, zu filtro bat ikusten dezunean, filtro horrek egiten duzu erreala ezen hori erakustea, kontuz, ze pertsona ez errealak ikusten nahi gea. Etengabe. Eta lodifobia sufritzen duenak, Idoia, ze ondorio psikologiko izan ditzake? A ber, pertsona bat lodize da, lodifobia sufritzen badau, segun oinarrizko bere nortasune zendu edan ala ez, baina erruduntasune, ni lodinago neu nahiotelako, neure janariz ez dotelako kontroletan, ez dokotelako indarrik, ez dokotelako borondateri gimnasiora juteko, norbere buru gutxietzi, erruduntasune aipatu bot, igul depresio puntu bat ansiedadi, hor depresio eta ansiedadi asko lotzen dire, asko mugatzen dire, eta gero, janaria zen azmendu, horrez jokabiden azmenduek bebai, egoleik edi batzetan, anoresia, bulimia, eta batzuk bebai eskuta huetzen dire. Etzin geratzen az, ez naz publikuna ertuko, eta orduan ez dut sufriduko, ez deuzte zer esango, edo ez dut horre begiradak nire aurka datozela interpreteuko. Baina isolamendu horrek zerretzen dau, bere buruaz bakarrik egotie, eta hor bai igul depresio puntu gehitsua igoleik edala. Eta zuen ustez, Maitane, emakumeek gehiago sufritzen dute gizonek baino? Orain arte esango genuken, bai. Nik uste torre ere, hasi dela, aldatzen ari dira rolak, ez da? Exigentzi hori ez da bakarrik fisikoa, lehen bai izan emakumeak estereotipo bat izan martun, eta gizonezkoak ez duken agian, baina eske gaur egun gauzatu da okerragoaz, eta oin induguna da estereotipoa bietan bilatu, ez? Orain mutiko batek ere gauza da zaintzea, zaintza da gauza bat, baina ez da gauza da oin eskatzea gorputz mota bat, ez? Eta oin gizonezkoi eta gazteengan, mutietan, asko ematen ari da. Geroz eta gehiago, ia da emakumei gehiago, ez? Izan da estereotipo hau, baina gizonezkoetan ere, eta gazteetan. Eta pixket, ni fobia diferentia digai gani, asko akordatzen izkit, homofobia, baita ere oso presente da ona. Beste bat oso presente da ona, biguel terminu ez dana hain ondo zeutzen, aporofobia. Zer da? Aporofobia da
pobriet danai edo pobrezisei fobia ukitzie. Adibidez, kalien eskale bat ikuste duenin, batzui, peni ematigu, errukixe, injustizi sentzaixo hori, baina beste atzui gorrotu epiztezako, nik gorrotu ikuste torra mankumien fobia hauen artien, ez dakizuek ze ikuste uzten. Bai, eske gorrotoa eta amorruaren emozioa oso geizki ikusia dagoen emozio bada. Orduan jende asko emozio hori barruan dauka eta horren kontra burrukatzen da. Eta hori, modu on batean atera beharrean, ateratzen da modu desbideratu batean, gai edo pertsona edo gauza konkretu baten aurka. Orduan, kontuz, ze amorru hori gestionatzen eta ateratzen ikasi behar da. Eta dago, jende asko amorru handiarekin. Txakur batek bezala askotan amorru handiakin askatzen badezu eta hozkaitea doan bezala, kontuz, ze hori gestionatzen ez bali mago ikasten, hau gertatzen da. Hori, txakurra aipatu genuen, txakurraren irudia depresioarekin, ez da, baina badago beste txakur mota bat, bai, barruan. Eta kontuz, zemina handia egin dezake besteai, eta orduan da begiratzen, zer gertatzen zaion ere txakur horrei, ez? Ze pasatzen da. Baina, hor lanketa handi badago, barruan. Claro, fobia, arlo teorikotik begiratute, estruktura psikiko fobikuek bere barruen dauko norbere agresibo, impulso agresibo horreaz gatazka sortzen dutzo. Eta orduan, hain dago txartu ikusitze adibidez, azarratzie, gorrotu edaukotela zioserie esatie, horrek etzen dau gorde, eta orduan, ni gordofoba banaz, pertsona lodi bat ikusten bot, lodifoba parkatu banaz, eta pertsona lodi bat ikusten bot, amurruet deutzot pertsona horreri, baina berez, ikusten dut proiektzio defentsa mekanismo horreaz, berez, neuri buruz berbetan nago, osea, neure buruari deutzot gorroto, ze pentsaten dut ez nazela kapazan neu izango, neure burue kontroletako, neure zenarze kontroletako, ariketa geza etzeko, osea, norberena da geza ingurune bai. Konflikto basikoietako bat gure barruan hori da, ez? Askotan guk amorrua, asarrea sentitzen dugu egoera batzungatik, eta horiek atera beharrean gordetzen juten eta gero ateatzen dira batera beharrez dien momentu horietan. Gu atera egingo gara gu ere, hemen galdera asko ditugu airean eta kalean egin ditugu galdera horiek. Goazen? Nik uste baiet, azkenen azkun arazo guztik eske diabeti pertsona fisikoa lortzen kanonetan sartzea, eta orduan nik uste baiet. Bai, nahiko txo. Osea, gaur egun dago normalizatuta errespetua zitxe egite eta bar, baina gero praktikara eramatean horrelako arazoak nabaritzen dira. Nik uste baiet, osea, azkenen batzutan saiatzen dugu gauza horiek tapatzen, baina jende batzuengan ikustea jarrera arraro bat, igual pertsona pizkat lodia gertuatzen denien, adibidez festan, Ez ez dago arrazoirik, benetan da nire ustez integratuta dekoten zerbait txikitatik ikasi dutela edo ikusi dutela eta azkenan imitazioz ikasita. Agian bere inseguritate propioa edo ikusi dituen konportamenduak edo horrelako zerbait. Nik uste horiela komplexuak eta igual nik beldurra bakat, igual piso hartzea, jarrera agresibo bat garatzet jende lodiengan. Gizarteak batzutan bultzatzen gaitu gauzatzu pentsatzea, benetan ez dira hola izan behar, eta telebistak nola igual ere eragiten duentan. Bai, nire ustez bai. Egia esan ez dakit. Agian bai, matxismoarekin elkartzen bada, bai, gainaroko horrean emakumeen fisikoitxuak eta hola, emakume gehiago ez da behartu, baino bultzen zaie itxura fisiko behatu bitzea eta hola, honek ere eragina du. Azkenen horrela ikusten dizkiguten, esaten dian influencerrak eta horiek azkenen gehienak dia gorputz tipo batek ez, argala, guapak eta hola, eta azkenen ikustet gizartea ez dela bakarrik hori, eta orduan gizarteko talde asko ez diala erakusten sare sozialetan, orduan jendeak ikusten ditunen bakarri sare sozialakarik talde txiki bat ikusten du, orduan uste do hortan sartzea dela ona izatea bezala, ez? Azkenean sare sozialetatik nola ez dauden pertsona errorrean, jendea esaten du pentsatzen duena, eta agian pentsatzen ez duena ere. Bere gorputza lodiagoa ikustea, inseguritatea, osasun mentaleko arazo asko, depresio, antsietatea edo kale itertzeko beldurra. Edo zein TCA sortu dezakela edo depresioa edo antsietatea baita. Eski ez dakit, oso arraigauta dago gizartean, eta nik uste kontzientziatzea, eta eski gutxi egin dezakegu.
jendeak horretaz pentsatzea eta hausnatzea, bakarrik. Komentarioak egiten dituen jendea zentsuratu ez, baina baixilarazi edo... Horrelako gauzak entzuten baldin baditugu adibidez, zerbait esan. Esatea, hori ez duzu esan behar, hori gaizkiago ez duzu horrela pentsatu behar. Eta orokorrean ezitu. Pista asko eman dituzte, ez da? Bai. Horrelako jarrerak hartzen ditugula imitazioagatik, zaten zuen batek, inseguridatateak eta gauza asko. Bai, eta imitazioz esaten duen guitzeiten ari gara estereotipoak sare sozialak, baina gure etxetan zenbat aliz esaten da, 2 kilo jetxituzu, ze guapa zauden, ze ondo zauden, hortik hasten da guztia, Hor goraipamen bat diten aizea, eta nik gaurko gaztei, baina esko beto ongo zinen kirola egingo balimazen dut, zergatik? Nago ma naiz obe, ez? Zer da obe hori, orduan, kontuz imitazio hortan hor hasten die, hitzoiek ja hasten dia ia esaten, nik zer egin barra dauketen, jendeari gustatu edo maitatzeko. Lehen esaten zenuen osasunarekin hasten da askotan, ez? Osasunaren aitzakian, aterkipe horretan, ez, Idoia? Osasun ez da kilo gehiago edo gitzia eta gorputze bakarrik. Osasun integrala, gorputze fisiku, psikiku, soziala, ze horbe lan asko dugu gondino etxeko, Bai, eta beste kontu bat zegoenez, esan du, isilarazi kontu ere, ez da hori, ez da, gero aipatu da, pentsarazi, hausnartuarazi, eziketa aipatu dute. Bai, azkenin dano gerandeu iturri batzutatik, eta, iturri hoxek erakutsi izkigu jarrera oso toksikuek. Eta ez da ze pasatzen onartzeatik. Neure bere gara isen, oholtza gaina isotaku naiz, eta askotan txiste lodifobuk indegu. Eta, oindala urte batzuk nintzen, eta oin naizen ere, ez da berdin ez, baina esate izutena, kontzientziarik eta batein, eta aurrea, hori bai, medallita jarri gabe, porque horrek epizketia. Neka bilen, nien naiz lodifobu, zen ez diploma. Kontuatzen daga, zenba fobia dauzkagun bizitzan, bildurrez josita gaude. Eta ez ditugu onartzen. Besteari, iten dugu proiektatu, iten dugu ez besteari, bildurrez josita gaude, bildurra gare, besteak guri ez gustatzen, bildurra daukagu gure gorputza aldatzea, gorputza aldatu egiten da, gorputza zati bat da, ez? Baina, karo, zenbat importantzia edo garrantzia eman zaio, kanpokoari. Asko. Bai, eta lehen zuk esan duzuna, esan duzu eziketa dela, ez da? Garrantzitsua, oinarrezko gauza bat, baina zuk emandako beste datu bat, lehen neskei gertatzen zitzaian, orain mutil gaztei ere gertatzen ari bali mazaie, oso ondo ez goaz, ez da, zer gertatzen ari da. Nik hori nabaritzet asko nire seme zaharrenak 20 urte dauzka eta pelukerira ni baino gehiago doa. Eta ni adriaz, anaia daukatela, anaia ez dut ikusi pelukerira juten, ez da. Bueno, hori oso just, orduan, bai da, eskatzen zaie berai ere orain, puntu baten, ia tal, ez dakitzen modu, ez dut esaten hori ez da, nik onak berai guztua hori bade, baino esigentzi bat dago, ja kanon baten sartu hartu, eta berai ere orain guri eskatu zaigun hori, eta hori ez da berdintasuna. Eta hori ez da hobetzen jutea, da pasatzea presioak bata bestea, hortan ez dugu ezer egiten. Guk ere 3 nerabe mutil ditugu etxan, eta fizikoari buruzko komentarioak askotan egiten dituzte. Bai, eta hormaitanek aipatu da benaz, horra azpizen dagoen galderia da, noretzako pareten zara dotore? Zeuretzat, zeure buru nahi oso dotore, elegante, guapa ikusi, edo inguruntzako, ez da? Inguruk zer esango deutzun, ez da? Eta gero zelako eufemismuk erabiltzen dizen, ez da? Inguruen eziketaz, nik zema didarrentzen duten, enez, zelan mejorau zara? Mejorau gauza hona da, baina hori esaten dozu loditxuna zelako, kontraesan hori zelan gestionau biot, eta, tripetatik. Bai, mejoraturen kontuarena, egia da, esan dugun ez da oso errotuta dagoela, baina pentsa guri esateterako gure amonek eta modu positiboan ere esaten zuten. Bai. Mejoraturen. Karo, ez hau da oso kulturala, nor da, nigo lainka sartukot eta mesedez parkatu, baina Las Tres Gracias de Rubens edo, ni orduan gara ikusen banitzen, nigul moda neongo nitzen, da pretendiente piluko neukoz, eta gaur egunin, tendentziak dira. Adibidez, hitz egiten zan askoren kurbi, kurbak, orain berriro, hasi dela tendentzia berriro argalera pasatza. Orduan, karo, eske moda kanpotikan eramaten gaituzten nola izan bar dugun guk, eta karo, hor, imaginatu ze dantza egon daiteke gure barruan, hortan eramaten uzten bali maga, karo, eske pertsonalitate asko ez, behar dezu horrek ez mugitzeko. Handia. Inigo,
Pasa txokora, zeten den bezala. Segi. Bere hortan hotzi berruzako, nik uste, pasa txokora. Deako gustatzen, zat? Berala izango gara zurekin. Oso ondo. Hor duzu gonbidatu bazai. Eskerrik asko inigo, eta lodifobiari buruz hizketan ari gara, behar bada hor sakonetik zuek beste ikasgai pare bat edo gehiago izango dituzu guretzat. Zein da gaurkoa? Zein dira gaurko ikasgaiak? Bai, gaur hasiko gara igul ariketa txikitsu bat planteua, zer da ditzu zuen? Tira, segi. Zuen arbelara. Itzoiek atera dia pixka bat, ideala esan dugu oain hemen gaudela, eta honekin daukaz erikusia. Guk daukagu ni erreal bat, ni benetan naturalki naizena, eta beste bat ni ideala. Eta ziko hau ikusten idoia zer da ni ideal hori? Claro, ideala, nor da ideala mundu honetan? Edo bere buruakiko nok sentitzen dau ideala dala, espero inopez, bestela, eskatzi dauko txanda eskatu bidaben lekun, ez da? Zer da ideala? Bai da ideala, tendentzia bat euki birdogune, ez da? Baina horren azpizen, behitu zemat gauza topeten dugu zen, autoexigentzia, hortik azitzeia. Eta hauetako bat ez da gurea, Kontuz, hemen ikusten ditugun guztiak da, kanpotik guri esaten dizkoutenak nola izan barra daukagun. Eta badago mandatu, gizarteko mandatu bat, esaten dugula guk ze gorputz mota izan barko genduken, ikusteko zoriontsuagoak edo beagoa gehala. Eta hor dago hori, autoexigentzia ez da erreala. Normalen, zenbat pertsona egongo dia momentu hontan janari asko ez jaten, soineko batean sartzeko. Hori naturala da, ez bere gorputzak ezin du hori, ez da naturala, bera beste taila batean egon marko zan. Kulturalki, sozialki eta familian, emere esan dugu, ez? Hasiera batean, 2 kilo gutxiago edo zebat mejoratu dezun. Hortik dator ideal hau jartzea, eta gero, kontuz honek, ze egiten diguna da, ideal honen bila ibiltzeak, erruduntasuna, beldurra eta kontrola. Aztenga janaria kontrolatzen, aztenga gure korputza kontrolatzen, orduan, ideal honekin kontu zibila barra daukagu. Bai, eta ideal hau ez aztu dela gizartiek eraiki daben zeo zer, gizarti, kultura, eta modaren arabera esalik dugu edo interes batzun arabera doiela aldatzen. Bai, hemen esaten digute, zu izan beharrean nola izan behar dezun. Eta hori oso arriskutsua da. Horrek ja egiten duguna da, gure barruan konflikto handi bat. Ikusten duzu, bi hauen artean, antxetatea hitz egiten dugula, bi hauen artean konflikto handia dago. Eta orduan ni erreala? Ni erreala, niri asko guztetzen jat, eta nik etzen duten lanien asko erabiltzen dut, arkeologia zikiku kontzeptue. Hau da, gure zikizmu ekipula bat modue, izango bazan modun, eta azpirengo, ekipulik barrurengo daukon hori pelotatxue hori izango zan, ni erreala. Izango zan, ni idealaren geruza, kapa guztizek, kendu ezkero, zein dan, ni autentiku haue, benetaku haue. Horrek ez da nahi esan, gauza honak bakarrik, bezik eta norberen identidadia dagola eratute. Gauza honak eta ez hain gauza honak, norberen beldurrekin, baina norberen beldurrek badirez, gizartiek ipini dauzkuzenak, ez da? Bai, eta deskubritu horrekin daukaz erikusia ez, azkenen da, kapak deskubritu hitza da, kubrituta gaude ez, tapatuta gaude. Eta da askotan kanpotikan bilatu beharrean, hau kanpon dagoela, barrukaldean bilatu beharra daukagu. Eta jumbargea kapa horiek entzen. Horretik bitu, nahi adibidez ez gustatzen asko hitza aldatu beharra daukagu, aldatu. Ez daukagu aldatu beharra, deskubritu egin beharra daukagu. Aldatu eskatzen dugu honek aldatzea. Baina honek eskatzen duguna deskubritu barrukaldean, ez? Eta barruan dago, hau kanpoan. Eta urteekin, imaginatu, hau guztiakin estalia dago. Bai, eta ni idealak ikaragarrizko indarra dauko, ni reala zapaltzen, eta zaila hau izeten da, inoiz ez jatzue gertau, lagunekin edo etxekuekin ez da igul, zeure iritzi pertsonal hau emon, edo tripetaku haue, eta igul apur barraro behituti, edo adoz ez egoti, edo hau ez neban espero zugandik, eta olako berbak ez da, orduan horrek zer lortzen dau, ni ideala barriro ganin jarri pixu gehia eta barriro zapaltzen. Eta egin ariketa hori, ikusiten zuen ariketa hori ez, jarri papel batean, jarri ni erreala eta ni ideala. Eta hasi hor bakoitzan kontzeptu hori jartzen, eta hola jungo gai ikusteko gero ez da gehiago deskubritzen, eta beste esaten, hau benetan nik nahi dut ez. Orduan, jarri papela horrela, bale, alba limada. Eta gertatu daiteke biak elkarren gandik nahiko gertu egotea? Eske berez, gu gizartean bizitzan duala gea. Bizati dauzkagu beti, ez saiatu, beti daude. Alde positiboa, alde negatiboa beti da duala. Orduan, behar duguna da, biak bat egitea. Eta integratzea alik eta gehien. Eta bi ahotxo horiek eskutik helduta jute. Esango genduken, eta hortarako, hau da. Onarpena. Onartupenak.
onartupenak. Bai, euskerik daukoz berba batzuk oso adierazgarrizek, Sonak. Maite mindu, laintzik, Bale, onarpena. Onarpenera alegau alizeteko landu birdogu apurtzu bat norbere autoestimue. Baina autoestimue zelan lantzen da? Autoestimu ez da bakarrik. Ala, benga, amaitze zeure burue jarri postit rosa bat eta ipini gaur egun ederra euko dozu. Positibismo horrek bakarrik ez du baldizo. Orduan, ezin dugu aztu gu gara gizakizek gizarte bateko parte. Eta orduan, inguruek bai badauko hor zegin handize, gure autoestimuko saldo hori, konta korriente hori, apur bat igotzeko. Orduan, onarpenera llegau alizeteko, gu geure buru balioztatu behar dugu. Baliotzat jo behar dugu geure burue. Horrez zer nahi dau esan? Geure buruengan birdan besteko seguridadi, segurtasune euki behar dugule, kanpotik ideal horrek jartzen duzkuzen ezaugarri guztizek, behintzet pentsau alizeteko edo kritikau alizeteko. Eta hemen ze garrantzia inguruak, pertsonak, gure seme-alaba, gure bikotea, gure lagunak, onartzea dien bezala. Osea, ez dago ez errobertu beharrik. Eta hor, zer gertatzen da, ze bestela gauza bada ni hobetzea jutea onarpen batetikan edo nahiko onartuta egotetikan, eta beste gauza bada ni hobetzea jutea onarpena ez bali madokator, gaixotasunak eta patologiak datoz. Gaixotasuna esan duzunez, osasun integrala jartzen du hor? Era bat. Esan duguna, gu dauko agartuta argala egotea, osasuntxua, eta osasuna beste kontzeptua handiago, zabalago bada, eta pixka bat konplexuagoa, eta osasun integrala da fisikoki, mentalki, emozionalki eta sozialki ere ni oreka bat mantentzea. Orduan, hauek egon bardia orekan eta egon bardia konexio batean. Eta askotan bakoitza alde batetara begira daukagu. Eta horrek ezin dugu ondo bizitzen. Oso ondo, bikote. Eskerrik asko, zatozte berriz ona. Beraz, esan duzue ideala eta errealak eskutik helduta joan. Eta ipatu nahi zenuen idoia. Bai, hemen azkanenguen eta ganaz lotute bebai konsientzize hartzie. Osasun fisikoari buruz, mentala, emozionala, sentikorra eta soziala. Osea, norberak konsientzia hartzi eta horretarako, gomendizo berbi erabilikot, baina ez da gomendizo bat. Baina bai zeten da komenigarrizei gulbestarik eta bat moduen, ez da? Eskolan egongo bagini moduen. Norberen pentsamentuari buruz pentsau. Nik zer pentseten doten buruari pentsau. Interesgarria. Ez daigun emon balioz bai, benetazkoa da, pentsaten dutena. Pentsatu. Pentsamentuari buruz pentsau. Pentsamentuari buruz pentsatu. Orain entzun ezagun gure gaurko gonbidatuak esateko duena, zegin igo, orain bai, ondoan duzu ezta? Bai, ondon dauket, eta ni gaur pixken nago iruzurtixen sindromi gintz. Normalin txoko hontan beak itetu elkarrezketa eharraskuek eta kafe goxo batekin inguraute, baina gaur bea da elkarrezketatu, Eroso zaude? Ni oso eroso nago. Ni be oso eraso, zuga ez nagolako. Eta eta neure tokizan ezberdin, baina neure tokizan oso gustora. Bueno, gurekin da aurkezpeni berreztun pertsona bat, Ana Goitia, ongit horre. Eskerrik asko. Ana, nahi nun hasi esaten, zehala emakume bat, kanpotik, seguleko konfiantzia daukezula transmititzen duna. Baina hori tamalez, etzan beti hola izango, ezta? Hori transmititzen dut, ez? Hori esaten nabe asko, gizone, seguridadia eta ziurtasuna, eta ez da izan holan. Hori da urte askotan landutako gauza, edo nahi barik ganera. Nik uste dut landu duten gauza bat dela, baina nahi barik. Zorionez, holan etorri zat. Baina nik ziur egote hori, egizia da beti izena zela nahiko gogorra, zentzu horretan, sensiblia baina gogorra, ze asko pasadot, baina gaur egun daukaten seguridadea, nire oindala 20 urte esan behuzten, Ana. Ez que, zu 20 urte barru benetan oso ondo sentituko zara zure buruaz eta ziur egongo zara, ez neban sinistuko. Inoiz bez. Gaina, esan detan hori apoiatzeko, edo argazki batzuk ikusi nizkizun oindala gutxi, ikusi ditzagun danok, katarsi feministako saio bat izen zen. Bai, proiektua. Zuk, betu, oindala 20 urte, imaginatzen zenun
olako argazki batzuk atetzeko kapazak izango zinenik? Ez que 20 urte eta ontxe bez. Ni ez no itxuta nire burua holan ikusten, bueno, nebre txia, baina holan bez. Ba ez neban, ez sekula pentsako. Hon ikusten dena argazki horrek eta nik sekula ez neban pentsako horien gonemanek. Osa, pentsa bez. Da gitxio, jakinda, nik orduan neuan on baino satilla argalao, nahi dutezan, erdila. Ongo erdila neuan. Eta alan ez nintzen, osea, komplejo asko neukasan, ba pentsa esango nahi. Ez ezingo zu hau, eta ganere eukiko zu ondoko zuen kilo doblia. Ez esango nahi, bueno, ez jota zaoz, ez neban pentsako. Bazen pixke gara jauzu eta zitzeitea, bazen era bezaroa. Bai. Zuri gara jaixetan lodifobisek nola ere intzizun? Asko, ni denporakin konturatu naz, nik eukidotela trastorno handi bat. Eta nik uste dut gaur egun be badaukatela, ez? Instinto hori nik uste dut badaukat bakarrik kontrola itxen dut, baina instinto hori orainoko badaukatela, baina nik konturatu naz berandu. Ni orduan ez nintzen konstiente daukatela. Eta esaten dut zut, ni orduan nintzen asko behar gala ona baino, baina naiz eta asko zargaloa izan, esaten dut askotan joa, ontsia holan baneo, ez da? Ez, bueno, osasunagatik, ontsia holan baneo. Ba, orduan benik gordofobia peiratzen eban, ze ni normalian oso emakume handizia, ez? Eta orduan, nik nire lagunak edo nire ingurua beti nintzen handizena. Edo beti nintzen kilo gehiago kasana edo kilo batzu gehiago. Eta 80. hamarkada nera bezaroa urte, oso hamarkada gogorra izan zen, hor bizi izan ginen erako. Hamarkada guztiz jatauke eurena, baina oso hamarkada gogorra izan zen, ze estereotipo oso jakin batzuko guazan, ondago zen moduan, baina ondinoko nik uste dut gogorrao, eta askotan konturatu barik zure inguruak be, gordofobia hori transmititzen dau. Zure onerako da, ja. Zure onerako da. Argaldun berzara, ezke zure onerako nago pentsaten. Aber, ni badakit niretzako zer dan ona, ez? Baina konturatu bihar zara, igual nire onerako osasun mentala danen ganetik dago. Ez, osasun fizikoaren, osasun mentala txarto bat da nago txarto. Eta ez zara konturatuten igual, segun zer esaten duzun, osasun mentaleri kalte itxen zagozela, ez? Eta hor datoz trastornoak. Nik beti nahi neban nire lagundanak sartzen zirien praka bardinetan sartu. Kamiseta bardinetan sartu. Zoritxarrez ni ez nintzen sartzen. Eta ontxena hon erdian nintzen, ez nintzen sartzen. Claro, ez que gara jaixetan gainea gizonan erropia erosi behar zepetan. Claro, nik juten nintzen dendara eta nintzako prakarik ez eguan. Eta orduan, bueno, venga, beti izena oso abila erropak topaten. Esan behar dut, beti izena zela abila, doia daukat, ez? Erropak topateko naiz eta taila handi bat euki. Baina, zupentza, ni neukan 42 taila bat, 42. Osa, ontxe esaten dutena, ontxe baneuko 42, ez? 42 taila bat neukan, eta ez neban erropari topaten itzako. Ez neban topaten. Eta orduan, gizonezkoen prakak erosi berri zaten ebazan. Prakak edo kamiseta pero ezin ebazan edo zer erosi. Orduan, nire esatenan, zeo zerren bihar dut, ni argaloa izateko, eta itxin eban jatea. Eta bat batean argalo nintzen pio bat. Hori peligroso izan zan ezana, ze hor aipau deulen jarrera peligroso batzu hartzeela eta jate guzti dena. Nik gogoratzen dut jaten itxilana, eta neska bat eguan nia ze bazkaltzen gendela esan zuten, baina zer zau zeitzen, ez tozu bazkaltzako, gero eta argalo da. Ni gogoratzen dut sudadera Adidas bat, gorriz ja, nebre izeba baten azana, eta sartu eta ondo. Osa, azte santu batuetatik gueltan lekitxotik arrasatera esu nintzanean, zenan eske ondo daukat. Osa, ja argal neuan, esaten da jendiak, ostras, zelako guapa zao, zemat argal, on bai zao zela, hobeto, ez ondo, hobeto. Baina eske ez neuan ondo amendik. Ja. Ez neuan ondo. Kanpotik ondo, barrutik... Kanpotik ondo, baina, ni barrutik neuan, kakabaten ja. Osea, ni ez nintzen zorizontzua. Ze nik egun ez neban jaten, zegero, ez jatetik etorri zan, jaten astera, atrakoiak emotera, ez? Ez dakite, igual tristen nago ez na sentitzen ondo ez janengot. Eta gero geizki sentitzen zara, horregatik be, bai. Orduan zandana, desastre. Eta nik beti izaten du, ni egonaz argalao asko be. Argalao. Suposatzen da, gizartu honek esan da moduan, estupenda. Bueno, estupenda sekula bezez, ni sekule ez totemon maila hori, ez? Sekule ez nazartu 80 horren barruan. Inoiz, eta sartun bez nazengo. Baina, neuan argalo, baina ez neuan zorizontzu. Nik gaixorik neuan, oso gaixo neuan. Eta nik beti izaten dut, nahi dut, ontxena komo lodu jaizan, baina ontxena zen
moduko zorizontzua izan. Eta burua beren lekuan euki. Ze osasun mentala danenganetik dago. Eta ez gara konturatuten, ze mine itxen dotzagun bestiari. Ez que ja, lodizan azelako bakarri, ja jentik uste dago eskubidea daukola nire esateko zerren behar duten. Baina, zun nor esan dutzu nire, ez, euronerako da, bueno ba, nire onerako ni badaki zer da, nik egunero ikusten du nire gorputza. Ez? Dagoz gauza asko etxetik datozenak, ez garena konturatzen uste dugu lagundu nahi dotzagula lokori, baina lagundu barik eitzen dotzaguna da guztiz kalte. Eta sufrimendu horri da naiz, antzematea asko sufritzen ula, noiz hasi zinen buelti ematen ana? Jo, ba, nik esango zut, ba, ez dakit, egiza da urtiak aurrera, nik, parkatu, baina, unkitxu egin zaportxo bat. Lasai. Sekulo ez ja pasau, Urtiak aurrera ja, nik ikusi dut nire evoluzioa gero eta lodizo nahola, ez? Edo lodizo, bueno, batzutan lodizo, batzutan argaldunaz, bueno, jo baten moduan, ez? Azkenean, beti nahi dozu, ez? Bueno, hon argaltzen manaz da osasuna gaitxik, edo neuk nahi dotelako, hobeto sentitu, edo nire estetikaia bardin ja, nik onartu do nire burua dan modukoa. Ez da nahi esan ez daukatela komplejorik, beti izaten dut, zu osor ziuz, hauz, ez que te encantas, ez da, osea, norberen burua onartzeak ez dago zer ikusirik, eta maitatzeak ez dauko zer ikusirik, asko guztainatez, nik komplejuak badaukaraz. Baina hau da, eta nik gorputzonek leku guztizetara eruten hau. Eta neure gorputzo da, eta jode, ananaz, eta horregaitxik arrogon bernaz, ez, azkenean. Jo, Maitan eta Idoiak esan debena pixket ekarrik joanea, ni erreala eta ni ideala, ez? Bastante parein daude ontsa bertan. Ez que, jo, esaten egon, bai, nik uste dut baietz. Ze, eurak esaten egon ditzen, zuri esaten dut, ez que hori da. Osa, ni nornaz, ni nola artenaz, ez da, nik ze gorputz mota daukat, ni zelakuanaz, ez? Oso argiuki berdozu. Eta ni ideala zelakua nahi dut izatia, ba, nik lanketa hori bai dotein. Ni ideala nahi dut izatia, zorizontzu nahi dut ondo gotia, nahi dut beren buruaz ondo gotia. Eta gustora dagonian, eta ondo sentitzen bada, eta nahi badot, argalduko naz, eta ez badot nahi zenaz argalduko. Ez naz sentituko gaiz txarto, espanaz argaltzen, edo espado nahi momentu hortan argaldu, edo ezin eiz txarto sentidu. Nik eskubide guztizia daukat, beste pertsonen guztizen moduan, naiz da lodiz esan, nahi dotena itxeko eta nahi dotena izateko. Ze hori da beste gauza bat, erakutzi gaitxunak gizarte lodifobo honek. Lodizia bazara ezin dozula lortu nahi dozuna bizizan. Lodizia bazara ez dozula balizo ezertarako. Lodizia bazara ezin zarela orain eindorazen moduko argazki batzuk jarri. Lodizia bazara telebista baten edo serie bateko protagonistara ezin zara izan. Ze protagonista bazara beti izango zara protagonista barregarria, dana txarto ez juten jakona, beti jaten dagona. Ez! Lodijanaz, baina ez da nahi esan bestien moduko bizirik ez daukatenik, edo obia, inkluso. Hori, kendu behar dugu, lodija izatia konnotazio horreaz, eta etxetik hasi behar gara. Ze azkenen umiak eurak esaten dabe, ez que nik etxian daukat zeme bat, eta nik asko landu dut hau bera, ze bera behan dija da. Eta esan dugu, neuna zela lodijana, eta zer? Ez da ezer pasaten. Zuk zeu nahi dozuna izango zara etorkizunian dontxebe bai, eta zeu nahi dozun moduan. Baina egin berdozuna da, hause dago, eta ni ondo nago, eta zorizontzun nago, daukatena gustaten jat. Bai, ez da, baurrera. Eta jazta. Askotan, lodifobisen kasun foku beti biktimatan jartzea, ez? Beste gauza askokin bezala, noski. Eta igual gutxi hitzeia lodifobe danaz. Bai, beti. Zuk ze esango zen isoke lodifobu dan persona beti? Lehenengo esango neutzen, mesedez pentsateko. Osea, en berda lanketan dizar, porque dirazenak ez dakize dirazenik. Ze, ni neube bai izanaz. Ze, neuken jora, ze, grazizak eta nahi dut esan. Dirazen pertsonak izan da, nien az lodifoba, zu bai izan, nino egiz esaten. Ze zure osasuna da, itxi osasuna alde batera, mesedez. Gaoz, fizikoari buruz berbetan, estetikari buruz. Eta zuri fastidizia itxen dutzu pertsona bat, estetikamente lodizia bada. Nik entzun biharri izan dut. Zelan neska horrek aldau beren argazkiak ipini lodizia dalako. Beste gunean argazki horrek ipini nemazanean, batek ipini behan, ke necesidad? Desaten eutzan. Ez que ez da necesidadea itxeko, eta batek ipini eutzan, mucha.
Ze honeri esker jende askori laguntzen dut, ez que no es necesidad, ez que zehaitxik ez tengo, ez que zehaitxik argal batek bainu jantzi baten argazkizia ipintzen dago Instagramen, eta ez da ezer pasaten, baina anak ipintzen badau, baina bueno, anak zelan ipini dau, mesedez, anak bainu jantzi baten, da zehaitxik ez dut ipiniko, pertsona real bat, naz? Bizinaz, eskubidea daukat bizitzeko, eskubidea daukat nahi duten nahitzeko beste guztizen moduan, eta punto, hori sartu enbresako buduan, barrentzako zetalla, eske zenbakizak ezin gaitxu eruan pertsona bat zelakua dantzak etxera. Eske niri ja, bizo gauzamen batera, barkatu, eske nik arrerin hartzen dut. Lasai. Baina, bai, bizo gauzamen batera eta niri grazi ditzen, non horretorriko bazan esango eban. Eske Ana, zu osasun aldetik nik txarra hona hola zu baino. Osa, ja, fizikoa gaitxi bakarri, ja, uste da beni, osasun aldetik zu baino txarra hona. Ta zuk zik, zer dakixu, ez tono izan, baina zu zer dakixu, ez? Begirada batetik bakarri, ez badakixu nik zer naizen edo zer daukaten, ez? Hori utzien behar da, eta nahikoa da, oza, lodilla garilako ez dauko zuzetan esan, eta errestasun guztizaz, zerren behar dugun, eta sartun, eta eske mani hori ez, eske zuk hauen behar duzu, niri itxibaketan, eta zuki nahi duzuna, eta nire dut nahi. Ana, eskerrik asko benetan, pixok hemen egon geha, oin Maialenek txokoa pasagun hau, oin ni pasako zaitu dugu geure txokoa, eta elkarrizketi bertan bukako. Vale, primera. Eskerrik asko, Ana. Oso ondo, Zeuri, plazerra. Torri, bikote. Guau, indarrarekin zatozten. Ufa! Nuni pini birna, Ongi etorri, Ana. Bai, eskerrik asko. Plazer bat berriz zurekin izatea. Ana, egia handi bat esan dezu, handia zehala. Handizia naiz. Eskerrik asko. Kentzu guztitan, ez da? Baina gaina eske barrutik handia zea. Eta askotan ematen zaio garrantzia kanpokoari, eta ez barrutik handia zea, eta hori ikusten da. Eskerrik asko. Eta aipatu dituzu baita ere, etxeko zuen gaztetxoak edo gazteak eta txikiak, nerabeen artean ere zoritxarrez lodifobia presente dago. Gaur egun, zuk zer esango zenioke asko sufritzen ari den nerabe bati? Lasai egoteko, ze barruan daukan hori, atarateko, hortxe daukola, beren buruaz benetan sinisteko, esaten dutzenari kasurik ez eitzeko oso zaila da, baina ez eitzeko kasurik, eta sentitzeko beren buruaz bakit oso zaila dela, baina hau dago onartu dagoena. Eta onartzetik gero zure honena atara. Osa, nik ez dinot, hau dago, eta nahi duten ez. Onartu eta esan, bueno, zelan aldote tekinik onena atara nire buruari, ba horien, badakitxo oso zaila dela, eta gehiago laguna eta zuzenian inguruan, zupaino bost taila txikino, eta zuk euren moduan nahi zure antzite ezin dozu, ez? Oso zaila da hori etxea. Baina... Amumen erropak jantzi. Amumen erropak, bai, amumen erropak edo amenak edo... Alda, gaur egun, zorionez, ez da nahi pentsa moda bat danik, baina, bueno, badago gero eta gehiago, ez asko baina badago. Eta aurrera itxeko, oso zaila dela, baina aldala. Ana, eta zu nera behar zinenean, hau, zuri norbaitek esan zizun? Sekula bez, bueno, pentsa bez. Ez que nik sekula ez neban pentsako ni egongo nitzala on telebistan lodifobiari buruz berbetan. Eta ez, hemen bakarrik, Instagrameko kontu baten behin eta berriz, ez? Niko indala 14 urtea zinemane kontu hori, bueno, bloga, eta pizkatzan hori ez, esan nik ikusten eban blog oso gutxi zeuazan, eta euazanak, zirian danak ez, estereotipon barrukoak, eta nik zaten, ez dago nire modukorik, eta hola nazi nintzen, eta hor konturatu nintzen, ostras, kriston arrakazte duki eban blogak, baina izugarria. Eta zan, pertsona erreal bat ikuste belako. Esaten, ez que nik aldot horrek ipintzen da. Ganera, taila guztitako jentia jarraitzen, hau ez nau bakarrik segitzen. Taila danetako ze, aldot, klaro, ez que hor ikusten da, ez que nik existitzen dut. Eta existituten dugu, eta daukagu eskubidea, beste, kasu honetan blogazan modakoa, beste guztizen moduan jazteko. Ez que eskubideu, eta ez daukat zer jantzi, eta ez dakin nola joan. Eta orduan, amarga itxenaz da, neure etxian sartzenaz, eta itxen duen negar, eta ez du nahi urten, eta gero trastornoan, nire torri zera psikologo asko, baina indala urteak eskerrak emoten, landu da bela beraien horrekin, guraso asko, eskerrak emoten, bikote asko, mesedez laguntzeko esaten, ni juna, ez pertsona batean, beren etxera eta etxetik atarat esan, venga, ezagutu barik, aurrera enbiozu, oso txartuan pertsona basan, eta mozu handi bat nahi dutzate amendik bialdu, porque berak badakin ordan, eta super arrona hobera, eta zehonda pertsona bat guztiz ezberdina. Orduan, nahikoa da itxuria itxike,
pertsona bateri esati, ez duzu baliziozetako. Gu balizio dugu da, nerako beste dane moduan, eta daukogu lekua leku guztizietan. Eta punta. Bai, esan duzu beste gauza bat, dakien lodifobia denak ez daki, ez da? Askotan ez daki. Demagun kasu bat, ez da? Neska bat, emakume bat, gizena dena, egiten du sekulako aleginak kilo batzuk galtzeko. Eta bere ingurukoek, baina gertukoek maite dutenek, egunero esaten diote, zuk esan duzuna, ze ondo zauden, ze guapa zauden, hori lodifobia da. Bai, klaro. Bai, baina lodifobien momenturik... Importante irutzen zaita hau, ze hori askok egiten dugulako. Klaro, ze pentsaten dozu, hori izan da, anima engo da, eta hori engo da. Pertsoniari esan berziako, lehen guapa oten zinean, eta ontxebe guapa za. Osa, lehen ondo guazan, eta ontxebe ondo za. Hola nahi dozu egon, ba oso ondo. Ze hon jentia pentsaten da, nik hau esaten dutenian, nik argaldu, nik nahi dutenian argalduko naz, nahi badot, ba nahi dutena gaitxik, ba osasunagatik, edo ez nagolako komoda, edo nahi dutena. Lehen be ondo zagoz eta honbe bai. Hori esan behar da, ze arazo hau daukogunok, bizi guztizan eukidogunak, loditxasuna zarazu argaldu, loditxu, normalian loditxutzen gara, eta askotan sentiru eraitzen gaitxue gure errua dela. Ez que zure errua, osu holan zagoz nahi dozulako, ze nahi jaten dozu, eta hori ez da hola. Osa, pertsona bakotxen hori ikusi behar da, ez? Igual ez da horreitxe, ez que igual beste arazo batzut daukoz. Ez dakigunak, ez que beti zain dut, osasun mentala. Eta zu pertsona horreri zaoz kalte eitzen, eta ez dakizu ze puntora arte. Zen nik zorizionez ondo eruan dut, da ontsenaz konstiente ze pasadan. Baina nik zazo baten, egin dela zen barbaridadiak, ez que ezin dira esan. Eta hori jende asko egongo da barbaridade horiek egiten. Egiten da bezena, ez que unkitu itxenaz. Bai, erabat. Bueno, denboraz murriz gelditzen ari gara. Eta normalean amaieran ondorioak ana guztion artean konpartitzen ditugu gaur. Eskatuko izugu zuri azkeneko hitza esateko. Zu nahi duzuna? Bale, inbeste daukat esateko de esan, baina... Bueno, ni nahi dut esan, loditxasunari buruz berbaitzen dugunean beti osasunak urten da bena egorra. Osasuna danok dakigu, zer dan, zer estan, danok daukoguz geure gauzak, ez? Loditxa izatiarren ez gara okerrau. Hori alde batera, nik beti nahi dut esan osasuna, por supuesto, danen aurretik, nik lodifobiari buruz eitzen dutenian berba, ez dut osasunari buruz berbaitzen. Nik eitzen dut osasuna, baina osasun psikologikoari buruz berbaitzen. Lodizok daukagu, eta taia guztizetako jentiak, edo zein pixutako jentiak daukagu eskubidea zoriontsu izateko. Jazteko, nahi dugun lana egiteko, nahi dugun bikotea izateko, ze batzutan emoten dago, jendeak ez duela nahi lodi batekin egon. Guzurra da, nik hau nera behi izan nahi dutzate, jende askori gustatzen jake pertsona lodizak. Bakarrik, ez dira usartzen esaten gizarteagatik, baina nik esaten dutzuet baietz. Orduan, onartu zeure gorputza, hartara aldozunetekinik eta gehizen, eta etxian baten bat badaukazu lodizak, mesedez, itxi bakian. Emon kariñua, eta esan zoragarri jazara edo zein pixurek. Ze honan... Ana lehendakari, Ana goitia, benetan plazera hundi bat izan da zu hemen izatea. Eskerrik asko, Eskerrik asko, Zeueri, eskerrik asko. Superrunkizu eta taposik nao. Mesu hau bialdu deulako, eskerrik asko dan hori. Mila eskerran, atartuko ditugu kafe gehiago, eh? Kafiak ezin falta, hombre. Eta zu ere, eskerrik asko, Datorren aste arte. Gaur ere zeiatu gara beste korapilo bat askatzen, eta korapiloak eragiten ari dena egunotan eguraldia da, errepidean, itxasertzetan, eguraldia garaiari dagokion bezala jokatzen ari da, eta tentuz eta harretaz ibili beharreko momentuak dira. Eta gaur San Anton eguna, Joseba Olagarai kalera atera da, eta eguraldiak sortu dituen arazoi buruz ere hitz egin du begira. Euria, haizea eta elurra dira gaur goizean goizetik solasgai Euskal Herri osoan. Euria goitik bera ari du atzotik, eta ondorioz, Bizkaiko eta Gipuzkoako ibaien emariek nabarmen goiti egin dute. Egoera kontuan hartuta, Euskadiko uholde arriskuetarako plan bereziaren alerta fasea aktibatu zuen atzo Eusko Jaurlaritzak. Bizkaiko Nerbioi Ibaizabal ibaia eta Gipuzkoan Oria eta Urola ibaiak maila horian daude. Errepideetan arazo ugari sortu dute euriteek. Lur jauziak, bidera eroritako zuaitzak eta ur putzuak izan dira non nahi. Kostaldean olatuak ikuskizun bihurtu dira eta jende haunitzek eskertu egin du neguan, neguko eguraldia egitea. Hau egualdi errek. Garratxean, garaxo kontu da. Ike gorretan bazkal dingo ez.
bere garratxo. Euria, gaur, ez, tokatzen den bezala. Horre, eta biharre, bai. Bart gau luzea eta izetsua izan da Getarian, Aldezarreko etxeetako hainbat teilatuetatik teilak bota egin ditu haizeak eta kanaloi batzuk ere bai ondorioz, suhiltzaileak gau osoa lanean pasatu dute eta Aldezarreko kale bat itxi egin behar izan dute. Gabia haize golpiak, kanaloiak eta teila dara eraman ditu. Beste kale baten luzero bat eraman du haiziek. Zauriturik izan da? Ez. Arriskuk ez da zan gabeko kontu zan da, eta bueno, haidiek intze peligro bazpanek intzen haidea. Gaben da, odibili haiziekin bomberuk eta etxetan da lanen, arazo batzuk egon dira, así que eskertu, baratzentzako, mendilentzako, baina berez egoeraldi honakin hobeto goten gara. Negu negua da eta giro gaizko dituta gaude azkeren urtea betan, eta baino pixkat aguanto beste egetzeukan, bai Getariko gaur zarando eta txakolin festa hau pasatzea, San Sebastiako tamborrak eta pasatzea, eta ondoren botatzea ez ezago genduke. Giro aldrebesa kanpoan, bino hemen barrenean, Balentziaga museoan, giro ederrean ari da ospatzen Getariako txakolinaren aurkezpen ekitaldia. Bueno, startuko dugu Getariako txakolina eta margoarekin, musikarekin, interpretazioakin eta ana zuzenean. Hau da, beste erabatean, azalduko dugu beste erabatean, azaldu daitekela Getariko txakolinaren esentziaro kultura, eta nola ez, gero dastatu inbarko dugu ez, orduen gero dastatuko ditugu ere, bi Getariko bi txakolin. Txakolina, Getariko erregina. Da, Getariako txakolina, denominazion de origen esaten da, Getariako txakolinak aurkezpena egiten da kosetxa berriarena. Eta egiten da aurkezpen hori egin, eta gero saritu batzuk ematen dira sari batzuk. Eta gero ja jendea hemen etortzen danean izango da horre kopak eta erosi berda dituzte tiken truke, tike batzuk eta kopa bat. Eta gero, hemen barroa etortzen dira, hemen bodega guztia daude, eta tike horien truke txakolina ematen diote, eskaintzen diote. Orduan, bertzolarik egongo dira, Sebastian Lizazu eta Andonia gaina daude, eta horiek ingo dute pregoia eta hasiera bat, eta gero ja jendeak ite du, dastaketa txakolinena, ze bodega nahi duen aukeratu, ara juten da, eta nemango diote txakolina. Gu Oiartzundik etortzen geha, badaramazkigu ja urte batzuk etortzen garela, asko gustatzen zaigu egun hau, eta bueno, nahiz da egun kaskarra izan gaurkoa animatu gara etortzea, eta bueno, egun pasa egitea. Gustora, bai. Argi dago, eguraldi txarrari arpegi ona paratu behar zaiola, eta hemen Getarian gaur asmatu dute, San Anton eguna, ongi ospatzen. Eta ospatu ezazuela, albezaino ongi, eskerrik asko Joseba eta eskerrik asko Getariako herri guztiari. Eguraldia bai ari da zer esana ematen, eta gu jakineko genuke urrengo orduetan, urrengo egunetan, zer gertatuko den. Onintze Salazar, arratsaldeon. Arratsaldeon, bai. Onintze, bota eta bota ari du, baina noizko dator okerrena, txarrena? Okerrena, bueno, elurrari dagokionez, gaur gauetik aurrera. Izan ere, gaur nabaritu dugu aire masa hotza sartu dela gurean, hasi dela temperatura berako bidean, eta gainera elur mailak ere bera egin duela, eta oraindik ere hori da joera, ez? Arratsalde partean oraindik ere gehiago jeistea elur maila. Eta gero, bazken ordurako 400 bat horako batez beste elur maila, beraz, orain arte euria izan den toki askotan, elurra da izango duguna, eta ematen du gainera momentu askotan, toki askotan, desente lodituko duela, eta beraz, geruza on bat pilatuko dela. Aipatu bezala, orokorrean bihar 400 metrotik gora, baina nola izango ditugun zaparradak, izango diren nahiko mardulak momentu batzuetan, trumoi ekaitzak ere jo dezakeen, momentu horietan gehiago jaitsi daiteke elur maila, eta beraz 400 metrotik behera ere bihar momentu batzuetan zuritu dezake, 200-300 bat metrora, eta, bueno, trumoi ekaitza gehienak ere bihar kostaldetik gertu espero ditugu, ez dugu baztertzen kaskabarra botatzea momentu batzuetan, beraz horrek ere nolabait zaildu egin dezake batez ere errepideetan ibili behar baldin bagara. Haizea egia da, pixkate baretuko dela bihar, eta itsasoa ere bai, baina esan bezala, euria, haizea eta itsasoa pixka bat gutxiago orokorrean, baina elurra da ziurrenik arazo sortuko duena gurean. Beraz, Onintze, esan duzunaren arabera, kontuz elurrarekin, kontuz euriarekin, kontuz haizearekin, ze zonalde izango dira kaltetuenak? Bueno, elurraren kasuan, 400 metrotik gora dauden guztiak, horiek joango dira purka-purka elur geruza bilatzen, eta gero
trumoiekaitzak azkabarra izateko aukera bereziki kostaldetik gertu. Hor ematen du zaparradak izan daitezkela nolabait mardulagoak, baina orokorrean esan dezakegu Araba hegoaldean, Nafarroa hegoaldean kenduta horra prezipitazio gutxi iritsiko dalako, baina gainontzeko tokietan euria ez bada, kaskabarra ez bada, elurra izango da. Eta honintze, kostalderako olatu handiak espero dira, 6 metro ingurukoak izan omen daitezke, eta gainera, marea oraintxe arratsaldeko 6:30 aldera edo hasira igotzen? Aipatu behar dugu, olatu altuera horiek izaten direla itsasoan barrena. Kostaldera iristen direnak ez dira nolabait ez da itsasoan gurean sartuko, bakarrik irudiotan ikusten dugun bezala. Alde hortatik bai, oraindik ere gaur arratsaldean izango ditugu ordu batzuk, pasea leukoetan eta zipristinak eta izan alko ditugunak, baina bihar apurka-apurka hobera ingo du giroak alde hortatik eta gaur alerta laranjan baldin bagaude olatuengatik bihar abisuaria izango da. Beraz, horrek esan nahi du hobera egingo duela gaur eta bihar kontuz, arreta handia, baina hortik aurrera hobera lasaitasun mezu bat emateko moduan gaude? Ez, segun eta zertan. Aipatu bezala, itsasoari begiratuta bai, bihar baretuko litzateke zertxo bait, eta haizea ere ez da gaur bezain gogor ibiliko, baina elurra izango dugu toki askotan, eta ziurrenik bihar elurrak arazoak sortuko ditu, bereziki errepideetan, izan ere 400 metrotik gora toki asko ditugu Euskal Herrian, eta gainera, aipatu bezala momentu batzuetan, zaparradak mardurutatzen duen tokietan, 200-300 metrora ere zuritu dezake. Beraz, elurrari begiratzen baldin badiogu, oraindik okertu egingo da egoera, baina haizeari eta itsasoari begiratzen baldin badiogu pixkat hobetu daiteke. Beraz, orokorrean oraindik ere tentuz ibili beharko gara baita ostegunean ere, izan ere apurka-apurka ematen du elur mailak gora egingo lukeela, baina oraindik ere zaparradak izango ditugu ostegunean, eta akaso euria eta elurra desegiten baldin bada, hor ere tentuz ibili beharko gara. Ziurrenik ostiraletik aurrera bai, alde batetik temperaturak gora egingo duelako, eta bestetik nolabait euria eta elurra egiteari nahiko dutziko diolako ostiraletik aurrera. Beraz, oraindik batozen orduak bihar eta etzi tentuz ibiltzeko moduko egunak izango dira, baina aipatu duzuen bezala ere neguko giroa da, ohikoa da gurean nolabait esateko, egia da giro negu gordineko giroa etorri zaigula eta nahiko bapatean etorri zaigula, baina nolabait esateko ez da holan aparteko giroa izango, baina tentuz ibiltzeko modukoa bai. Honintzen, mila esker gurekin izatearen eta informazio hau ematearen, eta jarraituko dugu abisua ematen kontuz ibili behar dugula. Eskerrik asko benetan. Eskerrak zuei. Eskerrik asko bai, ondo izan, eta badakizu, itv.eu-en, eguraldiari buruzko informazioa noiz nahi duzu, eta Euskal Telebistako albistegietan ere bai noski. Eta orain, urpixka bat bota behar diogu euskerari, hizkuntzari. Egun hobetan nahiko urrari da botatzen eta ari da erorten, baina loreak bezalaxe zaindu behar balin badugu urpixka bat gure hizkuntzari, eta horretan dihardute Euskalgintzako kontseiluan idazkari nagusi berria gurekin dugu Idurre Eskizabel. Arratsaldeon, ongi etorri? Arratsaldeon, zuei ere. Idurre, ze fasetan gaude euskararekin, zer gaude? Ereite fasean gaude, hazkunde garaian gaude, usta jasotzeko garaian gaude? Nik esango nuke usta pixkanaka ari garela jasotzen urte askoan, baina beti tentsio horretan, ez? Lugorri, erein, hazi usta jaso beti ziklo horretan batuta, hain zuzen ere gure egoera oso delikatua delako euskararena eta euskaliztunona. Idurre, eta euskarak loratu dezan zer behar du? Esango dugu eguneroko jarduneko zirimiria edo azoka, korrika eta euskaraldia bezalako zaparradak? Berriro ere, egoera zaurgarri aurri kaso egingo nioke eta esango nuke denetik behar dugula. Berehala zuekin eta gurekin Idurre Eskizabel. Eskerrik asko eta zuek ere ez joan urrutira, berehala garen. Arratsaldeon berriz ere bueltan gara eta badator gure gaurko gonbidatu nagusia. Euskalgintzaren kontseiluak 25 bete berri ditu eta idazkari nagusia izendatu berri dute gure gaurko gonbidatua. Biba Idurre Eskizabel!
Kaixo, Idurre. Arratsaldeon, ongi etorri. Sartu barrura lasai. Eskerrik asko. Eseri, badugu lekuata. Hemen denon zaten lekua. Bai, noski, hemen gertu ondoan. Oso ondo. Idurre, 2022an korrika, bertsolari txapelketa nagusia, Euskaraldia, zorioneko eskua. Bai. Ze izan da? Euskararen urtea izan da 2022? Bai, eta gainera, oietaz aipatu dituzun oietaz aparte, beste urte hurren esanguratsu batzuk. Ere bai, Eluiarrena, esate baterako, Kontseiluarena, berarena, ere bai, ez, gainera, bagato zegoera oso berezi batetik, ez, mundua etentzun pandemia egoera horretatik, eta denok ere etxean euki gaitu, horrek nolabait batetik hizkuntzen garapenerako sortzen duen egoera berezi hori batetik, eta bestetik Euskararena gainera bada eraldaketa sozialeko prozesu bat, ezta? Eta oso presentzialki eta oso elkarrekin egitekoa, eta orduan, ematen du hor, geldiune edo ez, itxialdi bat egon dela, esango nuke baita ere, eta horren ondoren 2022 bai izan da, indartsua. Eta 2023 ez dakit kostako zaion 2022 hobetzen, baina zuk zer eskatzen diozu? Nik ez nioke ikusita zein lan dazkagun egiteko, ez nitzateke 2023-ra mugatuko baizik, eta epe luzeago ez hitz egingo nuke ez da. 2023-ari eskatuko nioke, batetik guztiok ere jabetzea herri honetan hizkuntza auziaz hitz egiten dugun. Ez batzutan esaten dugu euskara. Bai, uste dut hortan ere hasi bar garela, ez? Bai pentsatzeko modua eta bai hitzak eurak ere aldatzen. Arazoa ez dauka euskarak, arazoa ez da euskara bera ere, baizik eta herri honetan hizkuntza desberdinak dauzkagula, ez daudela pareko egoeran, hau da bizikidetza arazo bat ere badagoela, hiztunei eragiten digula, ez? Batzutan euskara, ez? Euskara gauza abstraktu bat da, bere horretan, baina hiztunetan gorpuzten da, ez? Gorputza hartzen du lehenago, ez? Lodifobiaz aritu zarete, hau da pertsonetan oso zehazki materializatzen den gauza batetaz, eta esango nuke euskara fobiak ere hortaz ari garenean ere jabetu behar garela pertsonengan oso zehazki materializatzen den zerbaitetaz ari garela, ezta? Orduan, bai 2023-ari bai eskatuko nioke adostasunetan, baina benetako adostasunetan eta mabidun adostasunetan urratsak ematen hasteko zorua jartzen hastea, ezta? Urratxoiek ikusten ditugun. Orain 3 gaude, beste 3 laguni esango dugu etortzeko. Hiztunak bikoiztu egingo ditugu gure salatxo eder honetan. Biba Leire Martínez, biba Mikel Elizegi eta Aitor Manterola. Gustora tortzen. Kaixo, Kanpo dago eguraldikin hemen oso Leire, Mikel eta Aitor, egia da, onera etortzen garen bakoitzean euskaraz egiten dugula hitz, euskaraz egiten dugula lan. Saiatzen gara behintzat. Hori privilegio bat da, euskaraz lan egitea gaur egun? Privilegio ez dakit, baina nik uste benetan sentitzen bali mazu behar bat da. Baina ez behar, eske behar esatea, badirudi hor behartuta gaudela esatea, itxusia dirudi, baina eluke ala izan beharko baizik eta, bueno, gustoko baldin badezu eta benetan sentitzen baldin badezu, egin eta puntu, ez dakit. Nik 23 urte daramat Euskal Telebistan, hasi nintzanen 1989an, eta beti euskaraz, eta beti ere askoz eroso sentitzen naiz euskaraz egiten. Programa batean, etzei tokatu gazteleraz egitea, baina nik nahiago dut euskarazko programa batean. Benetan esaten dut. Bai? Ez dakit, oitu nahi entzelako edo ez dakit. Erosoago sentitzen zara. Aitor zu ere bai. Aitor zu ere euskaraz, eroso sentitzen zara, gustora. Nire bizitza euskara da. Ez ongi? Oso ondo. Bai. Bueno, Idurre. Idurre, Kontseiluko idazkari nagusi postu berria hartu berri duzu abenduan, 25 urte eta gero. Zeintu dira erronka berriak? Bueno, oraintxe aipatu dudana, ezta? Erronkak asko dira, hiztun komunitate gisa dauzkagunak. Batetik,
gauden tokitik, ez? Pentsatzen jartzen gara eta badugu postekorik, zegu bezalako, gurea bezalako egoera baten dagoen hizkuntza bat eta hizkuntza komunitate bat, ez dugu aztu behar hizkuntza gutxiagotu bat dela, ez? Hizkuntzen artean harreman sozialetan oinarritzen garen, ez botere harremanek zeharkatzen dute guztia eta hizkuntza praktiketan ere bai. Ordan gutxiagotutako hizkuntza bat da eta gutxiagotutako hiztunak gara. Orduan nolabait erronkak asko dira ikusten ari garen testuinguru honetan, nolabait hizkuntza nagusiak hegemoniko, ez? Hitz-potoloa jartzen ditugu batzutan eta hegemoniko esaten diogun hoiek gero eta hegemonikoago direla, ez? Munduaren martxa hontan, globalizazioarekin, mundua eskura daukagu, eta eskura diogunean benetan eskura, ez? Pantailak etengabe ditugu eskuan, itxatxita bezala, eta hor berdin-berdin aritzen gara munduko edozein lekutan dagoenarekin, eta gainera, gero eta gaitasun handia dugu, Euskal Herritar guztiok ere edozein hizkuntzatan aritzeko. Bueno, guztiok ez belaunaldi berriek, ez? Bai. Baina, bestera batera trebatzen ari dira, ez? Belaunaldi berri horiek. Orduan, hizkuntza nagusia gero eta nagusiago, eta horrek dakarrena da, egoera gutxituan dagoena, gero eta txikiago. Eta horregatik erronkak asko dira, eta erronka hoiei aurre egiteko, lehen esan dudan bezala, adostasunak lortzea, sortzea, baina mamiz betetako adostasunak oso garrantzitsua da. Iturrezuk eskura Euskara itxaso zabal bat izan behar zela, esan zenuen, eta itxaso hori ozeano bihurtzeko, zer egin behar dugu? Bueno, uste dut oraindik inork ez daukala egiazko erantzunik. Izango baldin bagenu, ez da? Hori da. Biziko ginateke, lehenago eroso ez, aipatzen genuen, ez? Euskaraz aritzea eroso. Ziuraski, galdera hoien erantzuna bageneuka erosoago biziko ginateke, baina ez hobeto. Batzutan zailtasunek ere ematen dute, ez? Bizipoza eta grina. Orduan, nik uste dut erantzuna ez daukagula, baina galderak gero eta interesgarriago datozkigula, ezta? Eta irtenbideen abiaburua galdera eta diagnostiko honetan egoten da. Ez da gutxi hori eukitzea, partekatzea eta horrekin lanean hastea. Itxasorekin jarraituz, itxaskarta zaharretan ezagutzen ez ziren itxasoetan dragoiekin alderatzen ziren, ezta? Zeintzu dira euskararen dragoiak? Zoritxarrez, momentu honetan ikusten ari gara, ustez gaindituta genituen gauza batzuk ere nolabait apurtzen ari direla edo desegiten ari direla, edo iraganeko mamuak, ez dakit dragoiak edo ez itxas mostro berriro indarrez datozkigula, ezta? Azken boladan epaitegietatik, bai Espainiako epaitegietatik, bai Frantziakoetatik, euskararen normalizazio eta biziberritzea sustatzen duten arauen kontrako hainbat ebazpen etorri zaizkigu. Eta guk ikusten duguna da, eta kontseilutik egiten dugun irakurketa da, ez direla, aleka sortutako perretxikuak ez dela ausazkoa, baizik eta horren oinarrian badagoela oldarraldi bat edo ozen bat nolabait biziberritze prozesu hauen kontra egiteko. Orduan, alde batetik, iraganeko mamuiek ere oso presente daude, zoritxarrez. Ze aurrera begira jarduteko indar asko behar dugu, eta atzera begira jarduteak aurrera egiteko indar horik entzen digu asko. Idurre konturatu altzan non sartu zaren eta zenbat lan egin behar duzun. Entzuten ari garen guztiokin zenbat lan egin behar duzun. Bai, konturatu naizen, non sartu naizen, pentsatu nun, asko pentsatu nun, bai,
momentu batetik bestera hartutako erabakia izan, baina, bueno, era berean esan behar dut, ez nagoela bakarrik, eta ez naizela ni bakarrik, eta batetik kontseiluak badauka lantalde bat, badauka Euskalgintzan oso garrantzitsuak diren bazkide sorta haundi bat, eta gainera hortaz aparte, Euskalgintzan ez dela ari kontseilua bakarrik. Euskalgintza askotarikoa da, eragile askok osatzen dute, alde batetik eragile sozialek, zibilek nolabait esateko, eragile instituzionalek eta norbanakoek. Eta gainera, beste gauzatxo bat, pentsatzen hasi behar dugu, eta nik uste dut hor daukagula erronka handietako bat, euskararenak edo hizkuntza auziak ezin dula bakarrik euskaldun ona eta euskaltzale ona izan. Jendarte osoaren, gizarte osoaren auzi bat dela, eta nolabait kohesio sozialari, bizikidetzari, justizia sozialari eragiten diola. Orduan, justizia sozialaren alde den guztiak, kohesio sozialaren alde den guztiak, herritar guztiek eskubide berez jardutearen alde dagoen guztiak, nolabait badauka lekua eta implikazioa gai honetan, ez da? 12 urte egin ditu Paul Bilbao kontziaren leman. Bai. Bere lanari jarraipena emango diozu edo zuk zure norabideak hartuko dituzu? Nik uste dut azkenean pertsona guztiek badaukagula, ez? Gure izaera eta egiten dugun gauza guztietan hori isurtzen dela nolabait. Baina berriro ere taldean jarriko nuke azpimarra, ez? Askotan galdetu didate, ez? Azken boladan, ez? Mugarri bat izango da, inflexio puntu bat, esango nuke ezetz, ez? Hau prozesu kolektibo bat da, eta pertsona bakar batek ez du egiten, eta ez du erabakitzen. Gauza batzutan nabarituko da, ezta? Baina esango nuke, diodan bezala, askoz ere gauza kolektiboagoa dela, eta gainera hori, Euskalgintza zabal horretan, badagoela azken boladan joera bat edo joera batzuk, eta urratxe horiek ere eramango gaituztela, edo ondoko itxaslaster horiek ere bultzatuko gaituztela. Eta Paulekin zer moduz? Hau zer izaten da? Batak beste kargoa ematerakoan, horla, ui, eman eta nibanoa? Hor dago. Bueno, Paul esan eta esan ari da, ez dakit urrena ikusten duzuenean, abarituko diozuen, baino gaztetzen ari dela. Hau da, bai. Utzi duenean gaztetzen ari dela. Hori etzenekien erabaki hartu zenunean, igual... Bueno, intuitzen nun. Baina, bueno... Idurre, egiaztatu egingo dugu. Paul Bilbao, Arratsaldeon. Arratsaldeon, bai. Abaritzen da, ez da? Abaritzen da. Paul, egia da, gaztetzen ari zarela? Nigartzen ari naiz, hilea berriz ere belzten ari zaidana, ohartzen ari naiz, gero eta zimur gutxiago daukadala, eta zindagit ez duela inolako ebakuntzarik egin. Paul, kontseiluko idazkari ohia zara, zer moduz arituko da Idurre karguan? Ederto. Nik uste dute, oain ari gara ez, bide berriak, itsas bide berriak, eta, abenduaren 6 esan nuen, egunero errepiketzen naiz ideia bera, uste dut lemazain ezin hobea dakala orain kontseiluak aurrera egiteko. Berak ere esan du, kontseiluan garrantzitsua da eskifaia, kontseiluan garrantzitsua da itsasontzia bera, alegia, ze bazkide dagoen gure erakundean, baina lemazaina ere behar dut, nik ez dakazalantzarik hori, ziklo berri honetan, Idurrek itsas berrietara eramango duela kontseilua eta navigazio hori zirraragarria izango dela. Idurre, Paulek aholkurik eman dizu? Beira, eman dizkit aholku asko eta informazio asko eta asko laguntzen ari zait eta buruz buru eta eskuz esku ari gara. Baina aholku guzti horien gainetik
gauza bat esaten ari zaite etengabe. Ez zaitut baldintzatu nahi. Zuk erabaki. Eta uste dut hori oso eskertzekoa dela, batez ere, hainbeste denboran, hainbesteko indarrez eta pasioz, lan bat egin duen norbaitengan, ezta? Asko eskertzen diot. Ederra da hori. Paul, badakigu triste zaudela, azken finean, etzaretelako lankide izango, ezta? Gustatuko litzezuk ez hori, Idurrerekin lankide izatea? Bueno, haizu, bizitza buelta handiak ematen dut, agian hemendik eta 15 urte barru, proiekturen batean elkarrekin lan egingo dugu bai, aurrekoan ez dakit nori aipatzen nion, bai, iruditzen zederako, oso momentu intensoa bizitzen ari garela, berarentzat nola ez, itxasontzi horren lema hartzea, nila lema utzita, baina gutxienik jarraibide batzuk ematen saiatzea, eta iruditzen zai, sintonia handian egiten ari garela. Orduan, hor geratuko zaigu, etorkizunean, ezagia jubilazioan, edo agian guri ez dagokigunez, edo zegunez etorriko jubilaziorik, eta bizitza osoan lanean jarretu beharko dugunez, agian, hemendik eta, ezagizen denborara, elkartuko gara proiektu batean, eta segurunago, karagarri ondo elanengo dugula elkarrekin. Idurre, Paulek esan digu, ez diozula zuk berari sekula elkarrezketarik egin? Ez. Oraintxe daukazu aukera, ze galdetuko zenioke edo, ze galdetu nahi diozu? Galdera bat egingo diot. Ea, abesbatzaz aparteko proiektu musikalik badaukan. Ara? Toma. Bueno, egia da, orain zimurrak eta hile beltzak eta horietaz guztiaz gain, suposatze du denbora gehiago ere eukiko dudala, orduan, badaiteke, segatik ez, halako abentura batean sartzea, musika oso gustoko dut, hori ere pasioz bizi dut, eta orduan agian, oain iritsi da momentua halako zerbaitekin hasteko. Konselloz eta kontu serioz ari gara, baina, Paul, zueke afari baten ezagutu omen zenuten elkar? Hori nonta nola izan zen, Paul? Ni garai hartan behatokian nengoen, esango nuke 2004 urtea izan zela, behatokian nengoen, eta Euskal Herria Irratia orduan afariak antolatzen zituen urtero, pare zigande ikastolan, Iruñara joan berria, eta jende gehiagi ezagutu ez, eta alako mai luze horietan, bagokitu zitzaidan, bestea beste idurrerekin egotea. Eta badakizu, San Juanen bueltan egiten dien afari horiek, gero modesto akordeoiarekin, goizaldeko ezakizu ordutan arte, eta egia da, eta orduan, bera berrian zegoela, eta ez dugu joiz parkean, ez garen joiz parkean elkartu, eta, hori izan zen, elkar ezagutu genueneko lehen eguna. Paul, zuk, ze azpimarratuko zenuke Idurraren gandik? Zer du? Zer da, nolakoa da? Pasioa, eta alako lan, ez dakit lan baina alako ardura batean hori oinarrizkoa da, eta iruditzen zait, horregatik askotan, buruare islatuta ikusten dut beragan, ez? Pasioa duela, eta, kasu honetan, kontseilua, baina badakit egunkarian ere horrela bizala, berrian ere horrela bizala, ez? Pasioa, eta gurean hori da dakagune, ez dakit armarik indartsuena. Halako proiektuak noski, atzean badago, denbora, atzean badago, baina pasioa da behar dena, eta Idurrek pasioa eta ilusioa eta determinazioa islatzen ditu. Posible diot Pauleri galdera bat egin? Bai? Haizu, Paul, esan dute 12 urte daramala, ez? Bai. Haizu, Paul, zuk uste duzu lehen orain baino gehiago kontsumitzen zela euskara? Kontsumitu, bai. Irakurri, musika entzun, ari garela. Zer barkatu, Paul? Bibazuek uste dute, gainera hor begira, honetaz egon gara lehen autoan hitz egiten Idurrek eta biok, ez? Ite berekin, gora bera, programekin, baina egia da, Bibazuek, esan dugu joa begira, ze programa interesgarria denez, azkenean
alakoak behar ditugulako euskaldunok, ez? Aizialdia ere beteko duten programa. Kaldortatik, eta ez da koipea egurtzearen, ez nagoelako hor, alegia edo zer gauza esan ezake. Egia da justo hori izan dugula izbide lehen autoan, ez? Alako gehiago beharko liatek, askotan ez da kontsumo arazoa, askotan da eskaintza arazoa. Arrazoia. Paul, eskerrik asko benetan gurekin izatearen, Paul Bilbao, eta mila esker sorpresa hau ematen laguntzeagatik. Ongi izan. Aio. Zuoi, agur. Agur. Bueno, Idurre. Bueno, argitu behar dut, autoan aritu garela honi, hau da, bi bazueki buruz, baina nik ez nekien ezer, Hau da, sorpresa benetako izan da. Bai, ez aritu geha, erronkak eta ez dakize, eta gazteak, eta entretenimenduak, ez dakize, eta aipatu dugun gauzetako bat izan da, batzuetan asmatzen da, ez? Eta adibide bezala bi bazuek jarri dugu. Idurre, 25 urte, hitz egitea beti da ona. Kontseiluak 25 urte, 25 urteren ondoren, euskalgintzan lan egiteko modua asko aldatu da, zertan aldatu da? Bueno, esango nuke, geu bezain beste aldatu dela. Ez gauza batzuk aldatzen dira, gaina ez arian, ez? Ohartu ere ez gara egiten aldatzen direnik. Beste galdera da, behar beste aldatu ote den. Hori beste gauza bada. Bai? Eta batzutan baita ere gertatzen da, gainera esango nuke, edozein mugimendu, elkarte, enpresa, erakunde, instituzio, hau da, talde itxuran, ez, egiten diren gauza edo ekimen guztietan gertatzen dela, inertziak ere sortzen direla. Bueno, norbanakoi ere bai, ezta? Hori, oitzen gara, egiteko modu batzuetara, bizitzeko modu batzuetara, eta hori erakundeetan, mugimenduetan ere itxasten da. Eta alde horretatik agian, bai, nik uste dut aldatu, ezarian aldatzen gara askotan, garrantzitsua da igual galdetzea, aldaketa horiek kontzienteki egiten ditugun, edo egin beharreko aldaketa guztiak egin ditugun, ezta? Nik uste hor badaukagula zer pentsatua, eta badaukagula zer pentsatua, behin eta berriro aipatzen ari garen gaztei begira, ezta? Eta gaztei begira zer Idurre? Bueno, hor beste galdera handietako bat, ez? Nolabait munduaren azken boladako martxari lotuta dagoena, ez? Behin adin batetik aurrera gaudeno, gaina izaten dugu joera, ez? Kexaka ibiltzeko gazten inguruan joera. Adin txarrean gaude zentzu horretan. Ez dut egiten da gure garaian bai, eta ez alako, eta bueno, jarriko bagina gure garaira begira ere, bueno, horrere zerrastitu asko eukiko genuke ez da. Baina egia da, azken bi hamarkadetan, bueno, ezaki mugarrian un jarri, baina aldaketen bizkortzea azeleratu dela izugarri, ezta? Eta horri buruz nik uste behar baino gehiago, o gutxiago barkatu, pentsatu dugula, eta nolabait gazte hoiekin, gaztetxo hoiekin, aurro hoiekin, nola lotu, nola ekarri, behar baino gutxiago pentsatu dugula. Hori izan daiteke erronka garrantzitsuenetako bat Idurre. Nik uste dute... Gainera goengo gaztek eskolan asko hitz egiten dute euskaraz, ere semea eta bere laguna, baina gero patioa ateratzen dira eta dena gazteleraz. Hori askotan gertatzen da, eta ez dakiz zergatik izaten, zer egin dezakegu horrekin. Eta hori erantzi behartzaio, beraiek dituzten erreferenteak edo, lehena aipatu dituzu, eskura, pantaiak eta bar, eskaintza aipatu du Paul Bilbaok ere, ezta? Eskaintzarik badago euskaraz behar beste elikatzeko behin jakimina adibidez? Goazenez aparte. Goazenez aparte. Eta horrek ere adimuga bat dauka, eta egia da gainera, guk, bueno, zuek agian gaztexeagoak zarete, Mikel ez dakit, behar bada hortxe, baina horregatik, ni bezala, baina gu telebista jarri eta bikate... Arrazoia? Bikate, baino ez ziren garaian lehenengoa eta bigarrena. Bai, eta gainera bigarrena
segun eta zerritan bizi zinen eta antena nora zegoen giratuta, hori harrapatzeko ere arazoak, ezta? Bueno, gaztelera zen, hori ere bai, baina, bueno, gure entretenimentuaren parte txiki bat zen. Haundialare, baina parte bat bakarri, baina bazeuden beste egiteko asko. Baina gaur egungo joerak asko eramaten ditu, hori, pantaietara. Bai, eta hor bai daukatela, ozeanoa ez galaxia oso bat edo universo oso bat. Ez bat ere laguntzen ikustu, teknologi berri horiek eta... Bueno, lagundi ezagukete. Bai, baino... Baldin eta nola egiten dugun, eta zertan inbertitzen dugun. Ikusten ari gara nola Ipar Europako estatuak beren hizkuntzetan inbertitzen ari diren, hain zuzen ere, ikusentzunezkoetan, digitalizazio bizkortze honetan, beren produktuetan inbertitzen, gu baino egoera hobean daudenak. Orduan, eskaintzak sortu ere egiten dira. Hizkuntzei prestigioa eman egiten zaie baita ere. Orduan, hor mekanismo asko daude lantzeko. Hor, Europa iparraldeko herrialdeak aipatu dituzula eta egia da, ez da, azken finean, beraien hizkuntza hegemoniko bat izan da ere, inbertitzen ari baldin badira, pentsa guk zer egin behar dugun. Bai, eta ez bakarrik Ipar Europakoak, Frantzia espalditik ari da. Kuota politikak ezartzen. Espainia ere hortan ari da, eta gainera ez da gure inguruan hizkuntza nagusiak direla, baizik eta munduan ere, bai frantsesa eta bai espainiera hizkuntza nagusienetakoak dira, ez? Eta lare badute kezka eta egiten dute inbertsioa. Eta inbertitzen dute kapital simbolikoan. Eta esaten, frantsesek zer esanik ez, munduko hizkuntzarik eder bizkorren ez dakit nolakoa dela, ez? Bueno, hau da, hori guztia landu egiten da. Orduan, bueno, badaude esploratzeko bidea, badaude egitekoan. Bai. Guk inbertituko dugu orain musikan. Bai, hori bai gauza da. Inbertsio hona da hori. Baina, hasi eta bukatu artean ikusiko zuten musikan bakarrik ez, baizik eta musika eta euskaran adidanak. Ze gaurko aukeraketa 3 dira, nik uste danak gutxi gora hildo beretik edo badutela zer ikusirik gure lehenengo kantuarekin joango gara. Imanol. Bueno, nik beti Imanol eta irakurriet gaurkoan. Imanol Larzabal, esan dut, zein da? Imanol Larzabal, Imanol, danon, Imanol. Eta bizena Larzabal da. Omen. Zuk aukeratu duzu neure euskaltasuna. Kantua, Koldo Izagirreren hitzak dira. Nora eramaten zaitu kantu honen hitzak? Ze pentsarazten dizu? Eramaten nau, justu, nire gaztarora, nolabait lehenengo adoleszentzia horretatik gaztetasunerako pasabide horretara, eta orduan ere euskaraz aritzea haize kontra aritzea zen, beti izan da, edo azken mende askotan izan da, ez? Haize kontra aritzea, eta haize kontra aritzen zarenean motibo batzuk behar dituzu, autu horiek egiteko. Eta, bueno, nik akordoan dut, bastakit, 12, 13, 14, 15 urterekin, etxean esaten ziguten, eta ikastolan, eta euskaraz egin behar da, gure egitekoa da, hizkuntza honi eustea, inoizko hizkuntzarik zarrena, bueno, ez? Baina ez gintuen asko asetzen, besteak beste, euskaltasuna ere gauza batzuekin lotzen genuelako, izateko modu batekin. Bai, egia. Hala da. Gu asetze ez gintuena. Orduan, Imanolen nire euskaltasuna honek, ekarri zigun, nire euskaltasuna mundu bat da, eta ordura arte euskaltasunarekin lotzen genituen gauza askorekin apurtzeko modua, bizimodu tradizional batekin, elizarekin. Kantu zoragarria da. Eta letra, hori, Koldo Izagirreren 86ko poema bat, zoragarria. Zenba dakizu, idurre, zenba dakizu, emakumia. Ikasita etorri naiz. Neure euskaltasuna eta Imanol. Kantu bat
Euskaltasuna baso bat da, eta ez duzu aiz genealogikorik. Nire euskaltasuna dorre bat da, eta ez du alostorrerik. Nire euskaltasuna bide bat da, eta ez dut zaldizkorik. Nire euskaltasuna lore bat da, eta ez du aldarerik. Nire euskaltasuna itxaso bat da, eta ez du almiranterik. Nire euskaltasuna liburu bat da, oso polita. Bai, musikalki ere ekartzen du beste zerbait ez letran bakarrik. Bai. Bueno, eta jarraituko dugu, Idurreren gaztaro edo nerabetasun garai hartan, ze garai hartako beste talde bat aukeratu duzu, Jotakie eta bere Euskadi kantu aukeratu duzu. Gaztaroa ze, garai, gure izaera, burua, dana gauzatzen ari den garaia, eta kantu honek izan altzuen zure ganalako zakit? Bai, horregatik ekarri dut, eta bueno, pixka bestearen hildotik. Egia da, Imanolena kokatzen dudala, neure baitan ere, genealogia baten, esan nahi dut, niretzako ekarri zuen, euskaltasun berri baten oi hartzuna, baina nire gurasoekin ere konpartitzen nuen, kanta hau edo, berritze hori. Gau, Jotakie erekin beste gauza bat, eta ez? Hori gurasoekin etzen nuen hainbeste... Hainbeste, igual. Hainbeste, ez. Eta bereziki kanta hau, ez? Euskadi taberna badirudi, Euskadi puzkarra handi batekin, independentziaren alde edan, bueno, ganberroa, ez? Gurasoekin puzkarren inguruko kantuak eta igual lagunekin entzuten genituen gehiago, ez? Bai, eta bueno, baino bazan baita ere, berriro ere, euskaltasunari beste buelta bat ematea, ezta? Nolabait, Koldo Izagirrek eta Imanolek ekartzen dute hor, gogoeta bat, zerbait elaboratua, edo ez dakit nola esan, kutsu trascendental bat zeukana. Eta humore puntuarez, beste... Bai. Jotakierena, karo, ekartzen du apurtzea, ez? Eta ironia, eta... Gure garaikoa da, Idurre. Gure garaikoa. Hori da. Bai. Entzun dezagun ba, Jotakie eta Euskadi. Kantu bat, Euskadi, taberna badirudi, Euskadi, naiz da edan borrokan, Euskadi, badakit zer nahi dukan, Euskadi, independentziaren alde. Independentziaren alde da. Ematen du tupeak oain asmatu direla. Honekin dantzeko zen parrandera, ez gaizki hartu, baino... Gaizki hartu? Hori da, parrandera. Zinanez? Zara, oso ondo. Jala behar do, parrandera izan behar. Eta Idurreren azken kantuarekin joango gara, ez dugu lortu diskarik, baino euskararekin ere harremana duen kantua, Ningra rapera. Oain estilo aldatuko dugu, ez hildoa, baino estiloa bai. Oain ere beste gaztetasunera etorriko gara. Eta Azia kantua entzungo dugu eta gero komentatu. Eskazak ezagutzen ditudan rapero MC haien rimetan eztabaidatzen White supremazionamen eronek botatako eskarmentua Baliteke sortzea bat da impactua Notol guaitea paperak eman dituzun noizbait Ea zure kulturaz mozorratu alden norbait Familia itxasoan izan den sakarkerai Uskeriak bota baino Rosaliako single gehienetan Anemenka ibilomen da kultur lapurretan Lapurrak estu ikusten bere krimen bizioa Bizimodu bihurtu du kultura apropiazioa Feminismo txuri, hegemonikoa Ez aiguzu gutaz barrezka ari zarala Huelbako emantzionazio automatikoa
Kantu honek euskara beste ikuspuntu batetik lantzen du, ikuspuntu igual intersekzional batetik, ikusten da aldea badagoela lehengo bi kantuetatik ona, Bueno, azteko gizonetatik emakume. Hori da, baita. Egia da. Jauzi? Pentsatzen duzu euskalgintza aldatu zoala, esan dugu, igual behar baino gehiago gutxiago, baino... Baina uste dut aldatzen ari dela, gogoeta prozesu sakonean darama denbora asko. Batzutan, gehitxo ere bai, ez? Ematen du. Gogoeta esan nahi duzu? Bai, bueno, ez broma da, hau eta guztia behar da, ezta? Baina... Bai, gogoeta badago eta noranzko batzuk hartuta daude eta berritze hori etengabe gertatzen ari da. Gustatu zait erreflexio egin duzula, ze askotan hizkuntzaz ari garenean, danon hizkuntza da eta egia da emakume eta gizonezkoen arteko ezberdintasunak nola izan diren eta nola diren eta gaur egun zer gertatzen den ezberdintasun horiekin eta hizkuntzarekin ere interesgarria dela. Bai, hor gainera badago, gero eta gehiago ikertzen ari den arlo bat da, gizonek emakume, gizon normatiboek, emakume normatiboek, ez normatiboek, euskararen erabileran dekiko ze jarrera hartzen duten, eta hor oso datu esanguratsuak daude, nolabait etorkizuneko hizkuntz politiketara begira, eragingarriak izango badira behintzat oso kontutan hartu beharrekoak, adibidez datu bat, adin tarte guztietan, zaharrenetan izan ezik, Euskal Herri guztian emakumeek gehiago erabiltzen dute gizonezko. Bai. Leire Martínez, eskerrik asko. Zuei, beti bezala plazerra. Eta idurre orain gaiz pixka bat aldatuko dugu, atxen txikitxo bat hartuko dugu, lanean jarriko ditugulako, Mikel eta Aitor. Lanen, lanen. Gaurko gaia oso polita da, Aitor, zertaz itzein bardeo. Bueno, polita, igual batzurentzat ez hainbeste. Paulek bota du bat, entzun diot, gaztetzen ari dela, gezurrei buruz ibiliko gara. Gezurri buruz itzengo bezaldala, Aitor. Gezurrak. Zuek botatzen alditu zuek gezurrak. Gezurrak kontatzen etorri zarete? Ez, baina gaurko galdera da, geizki aldago gezurrak esatea. Geizki aldago gezurrak botatzea. Zuek botatzen alditu zuek gezurrak. Nik tarteka ere biltzen dut, baliabide bezala. Interesgarria da. Interesgarria da. Bai. Jolas egiteko egoera batean edo bestean. Bueltan etortzen da. Eta gero saltzarra da mutzen gezur hori botata, kuidao, ez? Egia. Egia, begira. Azken finean jolas bezala erabiliz gero. Nik badakit idurrek leheno berarekin hitz egiten hona izonari buzta, zuk pixkat bai, batzuk botatzen dituzula. Nik uste dut, egia bakarrik esan da, ez ginaketekela elkarrekin biziko. Orduan beharrezkoak dira batzutan gezur txiki batzuk botatzea. Gezur txikia. Baina berdina alda gezur esatea edo guztia ez kontatzea. Hori. Bueno, hor txutziko dugu, Zema gauza kontatzen. Horiek arreaka. Guztia ez da kontatu behar. Osongi. Bueno, guk ez dakit guztia kontatu barren bai ala ez, baino gure gaurko galdera hori izan da. Geizki aldago gezurrak esatea edo botatzea? Gezur txikia. Bueno, Mikel, galera badakoat. Bai, bota. Gezurra esatea gezki dago. Bueno, Aitor, gezurrak ez dira esan behar. Zergatik esaten duzu gaur? Atzo lagun batek esan zidan, ea bere jetxei berria, aber gutzatzen zaiten. Bai. Tenek zaiten ez. Oso itxuzia zelako. Bai, eta zeintzen aserratu. Bai. Normala da. Nik ustut kasu hauetan, Aitor, hobe dela gezur txiki bat esatea. Bai, beharrezkoa da. Nik pentsatzen dut baietz. Hortaz hitz egin dezakeko. Bai. Geizki aldago gezurrak esatea. Zer iruditzen zaizu? Ondo. Joango gara? Gozen. Venga, gozen. Karo, eske batzutan gezurrak esan behar dira modu batera. You go way too fast. Don't slow down, you're gonna crash. You should watch your step. Don't look out, gonna break your neck. So shut your mouth, 'cause I'm not listening. Esaten alditugu gezurrak. Esaten. Ikaragarri. Normalian gezurrak ondienak azaltzen dira, edo egunkaritan, holako tokitan. Zer dizen da ez dezun gizun handiena? Ondo zaude eta ez zaude hain ondo. Cuidao, bai. Ondo ikusten zaitu. Bai.
ez hain ondo. Ba, lagun bati, esan nion bakin gelditzeko eta azkenean nesko batik gelditzen. Egunero daukagu gezurra. Egunero posible, egunero gezurra bat. Chiquito, que tiene... No, ese es chiquito bat bakarrik eran duta. Hori gezur txikia da. Zergatik esaten ditugu gezurrak? Ez dakiz, baino batzutan mina egiteagatik. Bai. Gauzak handitzeko, fantasia betetzeko. Zutan plan betxatzea, pero... Zergatik? Hoi da, zergatik esatezu. Hombre, pentsatzen dut batzutan esaten dana gezurrak laguntzeko edo... Hori da. Minez egiteko eta loko... Hoixe. Bai. Batzutan igual gomeni da gezur txiki bat botatzea, pertsona bat edo ez aserratzeko, oi? Ba hori ez da gezurra, da egia piadosa. Oso ongi, beharrezkoak dira gezurrak botatzea. Noizean behin bai. Noizean behin bai, begira. Uste duzu batzutan horrela gezur txikiak bota behar direla? Bai. Bai. Ian, pertsonak gezurazko esaten ditugu. Ikerketek esaten dutenez, lau elkarrekintza sozial bakoitzetik behin, gutxienez gezur bat esaten dugu. Gure kaleko inkestan gehienak esaten dute, hombre, gezur txikiak asko botatzen ditugula. Baina igual batzutan beharrezkoa dela. Zuk erala uste duzu? Egia da, azkenan gezurraren funtzio nagusia dela pertsona leku seguru batean sentitzea, bai? Eta segurtasun hori ematen dio, bere pelikula montatzeak esan genezake, bai? Tortarako batzutan, gezurrak esatea ulergarria da. Txikiak baldin badira, errezagoa da moldatzen, etengabeko errealitatera. Orduan orokorrean gaizki dago gezurra bat esatea? Moralki ez da egokia. Ez da egokia. Bai? Baina giza jokabidearen barnean elkarbizitza bat bermatu nahi badugu eta harremana mantendu nahi baditugu, batzutan beharrezkoa da gezurrak esatea, mina saihesteko, baina hor dago baita ere sinzerizidioaren arriskua, bai? Hain beste egia esan eta egia esan badago jende mota esaten duna, jo, eske, nik beti egia esango dizut, gustatu ala ez, bai? Ostras, agian harremana zeintza batzutan ez diagiak guztiz esan behar. Hori da, nik daketen faioa. Ze faio dakazu, Aitor? Beti egia esan, eta gaina apegi da jendeak gezki usteko. Klaro, baina hori ez da egin bar igual ez da, Jon? Agian mina egin dezakezu horrela, kontzientezea, beraz? Perfecto. Eta gero ja da, egoera horretan zauden bakoitzean, olako egoera batean zauden bakoitzean, esatea, saietuko naiz. Beste zerbait esaten, edo, esan bezain pronto konturatu baztea, esatea, bueno, agian... Jon, plazerra handi bat, ongi segi. Zaindu zaitezte. Ondo pasataz kerek asko. Eta horren arte. Gezur gutxi bota, Venga, aio garte. Horain, kanpoan kobratuko dizuete. Bai, aio. Bueno, Aitor. Egunero zerbait ikasten dugu. Bai. Egunero. Asko gaina, bai. Asko. Gaur zer ikasi duzu, Aitor? Nik aketxa badakoat. Bai. Eta nire aketxa da, beti dagoela jenderi apegida egiak esaten. Bueno, baina Jonek esan du oso ongi dagoela egia esatea. Bueno, gertatu daiteke batzutan ere, karo, mundu guztiarekin ongi moldatzeko, batzutan gezur txiki batzuk ere bota bar direla. Igual beharrezkoak dira, denok elkarrekin ongi moldatzeko, bizitza honetan. Baina lasai, Aitor, lasai, hori ez da zer pasatzen. Bai. Ongi dago. Eskaitorrik den egia esaten du. Baina hitza hori da, Mikel, ongi esan duzu, gezur txikiak. Txikiak. Gezur txikiak polita dira. Bai, ez da zer pasatzen, ondi ezin da, baina txikiak ez da zer pasatzen, Aitor. Zuk esan duzu, dena egia esaten du, gaur esan dit, hemengo alkate esan nina izela. Berak esan du, bai. Eta bain dela gutxi urtek egin ditu, eta esan du, 26 egin ditula, baina 32 egin dituzu. Bai, 28. Eskerrik asko bikote, mila esker. Bueno, Idurre, amaitzeko zerbait azpimarratu nahiko zenuke? Bueno, pixka bat lehen azpimarratu nahi izan du dana, ezta? Ez dela euskararen kontua, ez dela euskaldunen kontua, hizkuntza auzia dela, eta elkarbizitza, justizia sozial eta kohesio sozial auzi bat dela, eta denok moldatu behar dugula honetan, eta zoi eskerrik asko. Amil eskertu Idurre bisitagatik. Etortzeatik. Eskerrik asko. Eta animo, zure kartu berriarekin. Bai. Bueno, denok daukagu. Denok daukagu. Apuntatuko dut, Apuntatu. Denok daukagu, eskerrik asko. Eskerrik asko, etortzeatik. Mila eskerrik asko. Bai. Horren arte. Aio, padrilla. Oso gustora egon gara, eta hori egia da. Bai, hori egia da. Hori ez da gezurra. Hori ez da gezurra. Aritzek ere esango ditu tarteka gezur txikiak. Bai, uste duzu. Esango ditu tarteka gezur txikiak. Agian bideoak gezurrez beteta botatzen ditu. Auskalo. Aritz Gamboa, Arratsaldeon. Arratsaldeon, bigote, arratsaldeon ikusentzule guzti hoi, eta
zenbat aldiz esaten dio nik jendeari, hola kalean topatzen dudanean, eta, bueno, gure programa segitzen dutela entzuten dudanean, esaten diet beti, ez dena sinestu, tarteka gezurtxoren bat badizu. Bai. Denak egiak ezingo dire izan, pa. Nik ez, Aritz, batez ere, Buckinghamera joan behar omentzen nuen hori. Ez nuen gaztarekin eta horre Londresera joan behar. Baina ez zen egia, ala? Hori zer izan zen hori. Bueno. Hori izan zen, nire ustez bota dudan gezurrik handiena. Gero beste gezur txiki batzuk ere, eta ni defendatzailea naiz, konbibentzia aurrera eramateko gezur txiki batzuk erabili beharra daude. Nik behintzat ez dut nahi, inguruan dagoen jendeak beti etengabe nitaz pentsatzen dituen egi guztiak esatea. Edo isildu edo tarteka gezurtxoren bat, laguntzen du. Oso, ongi, orduan gaurko irudietan ikusiko dugu nola aritu zaren lanean. Ea egia den edo gezurra den. Adibidez, bueno, lanean baino, orain arte txokoak eta tresnak erakusten ditugun bezala, gaur esan dut, begira, lehengoan txekortxo bat erakutsi nintzuen, txal txiki bat, eta horri, orain, egunero gatzura ematen diogu. Alegia, gaztandegitik, soberakin bezala ateratzen den gatzura, baliatzen dugu bera elikatzeko. Eta horretarako, badaukagu pozal txiki bat, pozal bat, alegia, ontzi bat, gauza sinplea dirudiena, baino ez da insinplea, ze gatzura hori oso interesgarria da txekorrarentzako, eta gainera, irtenbide bat ematen diogu, ondakin bezala ikusten den produktu bati. Eta, gure txahalari ematen diogun bezala, beste animalitxo batzuei ere ematen diegu. Oso baliagarria da, eta jakin dezazuen adibidez, txerri aztegietarako erabiltzen dela. Hori zer da, anuntzio batean izenik ez du esango, funtziona esaten zuen horren moduko dosi txiki bat, horrela txispa pixka bat emateko, indar pixka bat emateko? Gatzura gogoraziko dizuet, txispa pixka bat emango du, baina bereziki ura da, gero azukreak ditu, eta baita ere proteinak. Badaude proteina batzuk ez direnak mamitzen, alegia gazta egiteko prozesuan jartzen den temperaturan, eta hoiek hor gelditzen dira, uretan, gatzuretan. Eta hortaz, gatzak, azukreak, eta gainera, olako proteina batzuk hor daude, beraz, elikagai onak dira. Hoiek, proteina hoiek nolabait ere mamitzeko beharko genukena da askoz temperatura altuago bat, 80 grado inguru, eta horrekin gaztan bera egingo genuke, edo rekesona esaten duten produktu hori. Oso goxoa dena, aspaldian ez du probatu eta oso gustora jango nuke. Eta orain berriz ere txahalak alde batera utzi, eta aspaldiko partez Aritz Ganboa utzi, eta Aritz Ganbonboa dator. Ariak bai, Maialen, ariak dakarzkizuet. Ardietaz asko hitz egiten dugu, baino arkumerik elegoke aririk gabe, eta, hauen erreprodukzio gaitasunari buruz hitz egingo dugu. Erreportaje honetan, ariek daukaten garrantzia ikusi zatu. Aharien funtzio nagusia hartaldean ugalketa da. Ahariak haragitarako ere baliatu daitezke. Horretarako zikiratu egiten dira. Euskal Herrian oso famatuak dira zikiroak. Eta hauek hain zuzen ere hori dira ahariak barrabilak moztuta. Barrabiletan testosterona sortzen denez, testosterona horrek zapore ez oso goxoa ematen dio haragiari. Baina esan dugun bezala, ugalketa da garrantzitsuena. Arkumeak hartu eta harikoak aurrerako zeintzuk izango diren erabakitzeko, hauen genealogiari begiratu behar diegu. Alegia, ardi honetako ahariak izatea. Baina oso importantea da txiki-txikitatik begiratzea, ea ahari hauek ugalketa funtziorako baliogarriak izango diren. Horretarako barrabilak ikutu behar zaizkio. Bertan bi barrabilak ongi dauzkala begiratuko dugu. Batzutan gertaliteke barrabil bakarrarekin jaiotzea. Edo eta inflamazio arraro bat eukitzea. Horrela, taktuaren bidez jakingo dugu aurrerako utziko dugun harikoa izango den edo ez. Harikoak behin aukeratuta eta banatuta, ongi elikatu eta ongi zain baldin baditugu, 6 hilabeterekin ugaltzeko gaitasuna edukiko dute. Eta berdin gertatuko da urruxekin, alegia ardi izango direnekin.
Horregatik, lehenbiziko 6 hilabetetan elkarrekin egongo badira ere, 6 hilabetetik aurrera kontu zibili beharko gara, hauek ugaltzeko gaitasuna piztua eukiko bai dute. Bai ovulatzeko gaitasuna bildotxek, baita aharikoek inseminatzeko gaitasuna. Ordutik aurrera, ahariek ugaltzeko funtzioa eukiko dute hartaldean. Eta soilik hartaldea noiz ugaltzea nahi dugun, sartuko ditugu ahariak hartaldearekin. Bitartean, bakarrik biziko dira, hartaldetik at. Horrela, hartaldearen ugalketa kontrolatu egingo dugu eta erabakiko dugu arkumeak noiz jaioko diren eta esnealdiak noiz izango diren. Haziak 2 hilabete behar ditu bere funtzioa bete ahal izateko. Eta hau ardiarekin ez dagoen garaian gertatzen da. Beraz, gertaliteke funtzio hau ongi bete espalin badugu, naiz eta ardiarekin salto egin, hazia hilik egotea. Eta kontrol hori ulertzeko, temperaturak itzelezko garrantzia dauka. Hotza handia egiten duenean, ahariak barrabilak gorputzera ekartzen ditu. Horrela, barrabiletan dagoen hazia bere temperaturarekin kontrolatuz. Beroa egiten duenean aldiz, gorputzetik aldentzen dira, aireztatzearen ondorioz temperaturak kontrolatu dezaten. Horrela, espermatozoideak bizirik iritsiko dira salto egiteko momentura. Kontu berezia izan beharko dugu ur eskatsiarekin. Ura baita ahariek termorregulatzeko erabiltzen duten ezinbesteko elementua. Ur falta balin badago, ezingo dute espermatozoideak behar duen termorregulazioa lortu. Eta horren eraginez, gure hartaldearen arkume falta somatuko dugu. Gazta nahi balin badugu, esnea behar dugu. Eta esnea ezinbestean arkumearekin dator. Arkumea ugalketaren ondorioa izango da eta horretarako ardia behar dugu. Baina aharia ere ezinbestekoa egiten zaigun animalia izango da hartzaintzan. Ahari zaintza. Aritz, orduan egun hauetan eta hotz hauekin, ahariek barrabilakun gezkutuan izango dituzte, ezta? Ongi gordeta eukiko dituzte Maialen, bai, eta pentsatazue barrabilen larruzorroa oso handia dute ahariek bereziki. Eta hain zuzen ere, astensore lan hori egiteko, oaintxe bertan, ongi gordetak eukiko dituzte barrabilak noski, eta udan kontrakoa gertatzen da. Eta, bueno, hola erditxantxan hartzen dugun dato kurioso honek guretzako ezinbesteko garrantzia dauka. Badakizue, gure hartzaintza iraunkortzeko ezinbestekoa da urtero arkumeak jaiotzea, beraz ugalketa prozesu hori ezinbestekoa da. Eta hori ongi ematen ez bada urte guztia galdu dezakegu, beraz itzelezko garrantzia daukan ezagutza da hau. Bai, eta zeuk lehen esan duzun bezala, arkumerik ez legoke, aharirik ez baleiz, beraz hori ere ongi ikertzea eta ongi zaintza garrantzitsua da. Aritz Gamboa, eskerrik asko, beste behin plazer bat, eta bihar gu hemen izango gara, Aritzekin ere bai, eta gehiago ere bai, lehenbiziko orduan, eguraldia badakizue, modu aldakor batean dago, ez dakigu elurra izango ote den, bai edo ez, bihar elurretan ibiliko ote gara, lehenbiziko orduan eguraldia. Eta gero Andoni Egainarekin bertsografia egingo dugu. Jon Artanok bere geltokiak, gonbidatuaren geltokiak erakutsiko dizkigu. Eta Marta Elbira ere hemen izango dugu martistekin. Eta artista haundi bat, musikari haundi bat, bihar gurean Ines Osinaga, bai, bera. Baditu nobedadeak, baditu gauza berriak guri kontatzeko, bihar gure ondoan izango digu, eta urte berri honetan, berak dituen erronka berriak kontatuko dizkigu. Orain berriak, gaur egunek. Biba gu! Eta biba zuek! Provoca